Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafeina dosi bikoitza beharko dugu, batetik Ipar Euskal Herriko bozen jarraipena egiteagatik eta Oscar sarien ekitaldia ikusteagatik bestetik. Herriko bozetako lehen itzuliak lurralde zein joera politiko ardatz harturik ñabarduraz beteriko panorama marraztu digu. Hori bai, panorama osotasunean ezagutzeko hurrengo igandera arte itxaron beharko da. 11 herritan lehia bizirik dago eta. Izen batzuk aipatzearren, Baionan Jean René Etxegarai gailendu da hirugarren agintaldirako bidean Baionako herritarren bozen 42,11% bildu ditu lehen itzulian, eta Senperen lehen itzulitik gailendu da Kristof Jauregi buru duen H berri zerrenda bozen 54,1 lorturik. Eta Ziburun erraz gailendu da Eneko Aldana hautetsi abertzaleak botoen 58% eskuratuta beste 6 urtez segituko du auzapez gisa. Euskal Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik hiru ahantzirik. Ei, ei, zergatik bi alde, denei egin ahal digute galde. Zer da iparralde, hiru lurralde daude orotara zazpi ala sei. Non ditu mugak idatzi, marrak ebatzi, galde egin gabe. Estereotipoz ez jantzi, ez zazu antzi, hemen Frantzian ez zaude. Ardurez harago airera doaz balak, argiak baino. Eta hauteskundeen jarraipenaren ondoren, zinezale betaurrekoak jantzi eta Oscar sariak ikusten aritu gara. Los Angeleseko Dolby Theaterretik egiten dute arratsaldeko 7:00 aldera eta beraz, Euskal Herrian gaueko 12:00 aurrera ikusteko aukera izaten dugu. Beraz, gure entzule gehienak lo egongo zirenez, hementxe doa laburpentxo bat. Sinners zen favorito nagusia, beste edozein pelikulak inoiz baino izendapen gehiago baitzituen, 16. Bada azkenean lau sari irabazi ditu: gizonezko aktore onenaren saria Michael B. Jordanekin, soinu banda onenarena Ludwig Göranssonekin eta jatorrizko gidoi onenarena Ryan Cooglerekin. Eta nola ez, argazkilaritza onenarena. Horrela, Autumn Durald inoiz sari hori irabazi duen lehen emakumea bilakatu da. Eta eskerrak ematera igo denean, emakume guztiei altxatzeko eskatu die. Ederra. Baina benetako garaia One Battle After Another, Paul Thomas Anderson zuzendarian filma izan da, 6 sari pilatuta. Ba, Oscarretako edizio zaharragoetara begira jarriko gara. Gaurko egunez jaio zen Robert Rossen estatubatuar zinemagilea. 49ko bere All the King's Men filmak, film onenaren, aktore onenaren eta bigarren mailako emakumezko aktore onenaren Oscar sariak irabazi zituen eta bera zuzendari onenaren sarirako izendatu zuten. 1961ean The Hustle zuzendu zuen, 9 Oscar sarietarako izendatuta izan zena eta 2 irabazi zituena. Eta gaurko egunez jaio zen Bernardo Bertolucci italiar idazle eta zinema zuzendaria. 1970eko hamarkadan egin zituen filmek egin zuten ezagun, Il Conformista, Last Tango in Paris edo Novecento. Eta arrakasta komertzial handia eskuratu zuen 1987an zuzendutako The Last Emperor, Txinako azken enperadorearen biografia lanarekin. Film horrekin 9 Oscar sari irabazi zituen 1988an zuzendari onenarena barne. I love the black and white, I love the play of light, the way Contini puts his image through a prism. I feel my body chill, gives me a special thrill each time I see that Guido neo-realism. I love the dark and some guys with the skinny little ties, dressed in mud, looking out of sight. I love to watch them as they cruise with their pointy leather shoes, wearing shades in the middle of the night. Whatever Guido does, it makes me Baina ezin dugu aipatu gabe utzi, 2013an Bertoluccik berak kontatu zuen Last Tango in Parisen Marlon Brandok antzeztutako pertsonaiak Maria Schneiderri sexu erasoa egiten zion sekuentzia Mariari aldez aurretik jakinarazi gabe filmatu zutela. Hau da, bortxatu egin zutela. Antza denez, Bernardok naturaltasuna nahi zuen, aktoresaren izu aurpegia benetakoa izatea, eta Marlonen ideia izan omen zen, eta zuzendariak baiezkoa eman zuen bortxaketaren kultura. Ba, efemerideetan beste zuzendari bat topatu dut, baina honek ere badu bere alde iluna. Gaurko egunez jaio zen Jerry Lewis estatubatuar aktore humorista, zinema zuzendaria, gidoigilea eta ekoizlea. Komediaren errege gisa izendatu izan dena. Baina 2022ko otsailean Vanity Fairrek jakinarazi zuen 60ko hamarkadako Lewisekin lana egindako aktore talde batek Lewisen sexu eraso, jazarpen eta abusu salaketak aurkeztu zituztela. Ai, ere. Tu hijo Tamara, Pamela o Valentina. Yo puedo ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo, cómo quiero y dónde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la para ti. Tú no me vas a humillar, tú no me vas a gritar, tú no me vas a someter, tú no me vas a golpear, tú no me vas a denigrar, tú no me vas a obligar, tú no me vas a silenciar, tú no me vas a callar. No sumisa ni obediente, mujer fuerte, insurgente, independiente y valiente. Tira, ba, goazen aktoreekin. Gaurko egunez jaio zen Isabelle Huppert aktore eta zinema ekoizle frantziarra, Europar zinemako antzezle fin eta emankorrenetakoa. 1971an debutatu zuenetik 100 film eta telebista ekoizpen baino gehiagotan agertu da. Duela 10 urte Oscarretarako izendapena jaso zuen Elle pelikulan egindako lanarengatik. BAFTA, Cesar eta hainbat Lumière sariez gain, 2003an Donostia saria jaso zuen zinemaldian. Gaur 73 urte betetzen ditu. Zorionak, Isabel. Eta zorionak Alexandra Daddario gaurko egunez jaio zen baita ere, Percy Jackson sagan Annabeth Chaseen papera egiteagatik egin zen ezagun. Ordutik Hall Pass, Texas Chainsaw 3D, San Andreas eta Baywatch filmetako protagonista izan da eta 2021ean The White Lotus telesail satirikoaren lehen denboraldiko protagonista izan zen. Eta konturatuko zinaten, aktore emakumezkoez hitz egiten hasi gara eta ez dago alde ilunik. Not all men, but always a man. Ai ba. Ba, bere bizitzari buruzko pelikula bat merezi duen emakume bat aipatu nahi dizuet nik. Tammy Terrell, gaurko egunez hil zena 1970ean. Motownetik igaro zen ahotsik onenetakoa izan zen, estilo paregabea zuen agertokian, karisma ezin hobea, diskoak erroskila bezala saldu zituen, baina Tammy Terrell ez da historiara pasa soularen diba handi bat bezala. Bere irudia bigarren plano diskretu batean mantendu delako. Artista Filadelfian jaio zen 49. urtean, aktore baten eta bizargin baten alaba zen eta ziur zeuden Thomas izeneko haur bat izango zutela baina neska zela jakitean Thomasina edo Thomasina izena jarri zioten guk Tammy ez izenez ezagutzen duguna. 20 urte zituenean sinatu zituen Motowneko paperak, Gordy Terrell bezala bataiatu zuen bere jatorrizko abizena luzeegia iruditzen zitzaiolako. Bere lehen singlea I Can't Believe You Love Me izan zen, zuzenean Billboard zerrendako top 40an sartu zena. Etapa horretakoa da Marvin Gayeekin egindako Ain't No Mountain High Enough. Don't have to worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free. I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow. I'll be there when you want me, some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley. Diskoa kaleratu eta 2 hilabetera Your Precious Love abestia kontzertu batean kantatzen ari zela, Terrellek konortea galdu zuen bere lagunaren besoetan. Marvin Gayek bertan bera utzi zuen bira eta Tammy Filadelfiara itzuli zen probak egitera. Garuneko tumore bat detektatu zioten aurreikuspen txarrekin. Bere osasunak azkar egin zuen behera. Urte horretan bertan kantatzea lortu zuen azken aldiz oso hondatuta Marvin Gayek New Yorkeko Apollo antzokiko publikoaren artean bere kontzertuetako batean ikusi zuenean, mikrofono batekin hurbildu zitzaion eta You Are All I Need to Get By abestu zuten hunkitutako publikoaren aurrean. Handik gutxira, ia dozena bat operazioaren ondoren, koman sartu eta 70eko martxoaren 16an. Hil zen, ez zituen 25 urte egin. Marvin Gayek Tammyren heriotzaren ondorioz kontzertu guztiak bertan behera utzi zituen 3 urtez, ez zuen abesteko indarrik. 1973an Let's Get It On diskoa kaleratu zuen. Tira entzuleok, giro goxo hauetan gaurko edukia aurkeztuko dizuegu. Nor dator gure laborategira? Aitor Garmendia izango da gurean, Saharako maratoiaren irabazlea izan da eta esperientzia guzti honen inguruan galdera batzuk ditugu. Eta kirol berezi bat aurkeztuko dizuegu, urpeko errugbia. Leones de Pamplona taldeak azalduko dizkigu kirol honen nondik norakoak. Eta noski puri-purian tartea izango dugu astelehenero bezala. Hori bai, gaurkoan Oscar sarietara bideratuta. Ba entzuleok, martxoak 16 ditu gaur eta astelehena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romat Etibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1148garrena du martxoak 16 goizak 10:19 eta gu 3, hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri, Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, giro hauekin abiatuko dugu gaurkoa. Giro hauekin abiatuko dugu gaurkoa Easy diskotik Marvin Gaye eta gaurko egun zendutako Tammy Terrellen California Soul. Eta noski kantu honekin eta maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa gure txatean dagoeneko hainbat mezu. Egunon kafezaleok, zer moduz atzoko partez zorionak Jon Telleriari. Ba, zorionak Jon Telleriari. Guk ez genuen hau buruan, baina Gorka Santestebanek, esango nuke Naiz Irratiko pertsonal arduradunak, baina informazio gehiago duela gure inguruan, Telleria zorionak, jode, atzo urteak eta guk hemen ez daukagu kroketa gonbidapenik eta ezer. Bueno, ba, bera gonbidatzea, ez? Bera esan nahi dut. Espero dut Telleria entzuten ariko zaigula eta la kroketa gonbidapen hori iritsiko dela. Nire maite duta da, ze ederra larunbatean iparra hegoa eta ze ederra kantatu eta pixkat juerga egitea, gora iparraldea eta gora hegoa. Zorionak Iparra Hegoa lantaldeari eta beste maite duta da hutsune handi bat daukadala, ba, dokumentala zelako arrakasta izan duen hiru emanaldi eta sold out. Zorionak Zumarraga Urretxu eta Gatiken. Zuek badakizue ze dokumentalez ari den Ez. Bai, Gorka? bai. Hutsune handi bat bihar elkarrizketatuko ditugu. Ah, ados, ados, ados. Ja, Gorka, zuk eta biok beti daukagu koma eta hutsuneekin eta geldialdiekin arazotxo bat, eta nik ez daukat irakurketa gaitasuna Goiurik bezain garatua. <laughs> Jarri du, beste maite duta da hutsune handi bat dokumentala zelako arrakasta. Claro, baina irakurri du. Ka niretzako da, Gorkak hutsune hori handi bat izan idatz dezake horrela esanez, nere maite duta da hutsune handi bat utzi didala, ikusi dudan dokumental batek eta ez dakizue ze arrakasta izan duen, da orduan ba nik ez dut ulertu barka iezue, entzuleok, barka iezue. Dantzan 22koa daukagu, June, ze ile luzea dantzan. Bai, egia da, jarri zait aurpegian atzera bota dut eta izan daiteke bai, bastante luzea daukat egia esan. June, gero zurekin hitz egingo dut. Bihar edo etzi. Bueno, hori ez da gero, hori da bihar edo etzi, ez? Ja, Gorka? bai, Baina bai. Hitz egingo duzu ba Junerekin. Bueno, ba, guk maite duten tarteari egin behar diogu leku eta jarraituko dugu, disko zoragarri hau aletzen Marvin Gaye eta Tammy Terrellen artekoa Love Woke Me Up This Morning. Bueno, eta isil-isilik zegoena ere agertu da, Julenek, zehaztu digu dokumentalaren inguruan bihar ez, datorren astean ariko garela, bihar greba eguna da. Eta guk ere grebarekin bat egingo dugu, eta bihar ez da bigarren kaferik izango. Beraz, bai, hortxe, bueno, hemen gabiltza, hiru pertsonen artean, Venga, bat egiten saiatuko gara. komunikatzaile funtzional bat osatu nahiean, eta eskerrak Julenek WhatsAppez osatzen duen falta zaigun %10 hori. Gehiago ere ez, baina %10 edo osatzeko moduan badago. Ze Julen Goikoetxea ere asteburuan, Galizia inguruan ibili da, akordoi orkestarekin han izan gara, eta nere maite duta, ba, nik botako dut lehenik, ze horri eskaini nahi diot. Badira 25 urte, 15 urterekin Suitzara bidaiatu nuela lehenengoz akordoi orkestrarekin. Urte haietan, ez dakit urte hartan edo hurrengoan ezagutu nuen, Julen, ba, Tolosara bateria ikastera etorri eta akordoi orkestra batean jotzen bukatu zuen, alegiko tipoa, eta hartik aurrera, ba, pentsa zenbat batailita eta zenbat, bidaia eta zenbat une bizi izan ditugun, bai orkestan eta orkestatik kanpo, baina bidaia honetan, ba, 20 piku lagun ginen, eta 20 piku pertsona horiek elkar ezagutzen dugu, ia duela 25 urte, batzuk pixka bat lehentxeago ere bazeuden orkestan, beste batzuk gaztetxoagoa dira eta ondoren iritsi dira, baina jo, 3 egun zoragarri egin ditugu, ia 3 egun horietatik bat osorik bidaian pasa dugu, ze Galizia, ba, ez dago Bai, hemen, gertu ez da. etxe ondoan, baina jo, oso gauza ederra izan da, ba, ez dakit, garai bateko sentsazioak berreskuratzea, aurten, 45. urteurrena bete genuen, Isidro Larrañaga Akordoi Orkestrarekin, Galiziako Astradako akordoi orkesta batek, bueno, jubilatuek osatzen duten akordoi orkestra batek jaialdi bat antolatzen duan, 5. jaialdia dute eta gure berri izan zuten norbaiten bidez, eta nahi ziguten, ba, bertara gonbidatu eta bertan, jotzea, eta egia esan erronkatxoa izan da, ze, bueno, akordoi orkestran, jende asko aita eta ama izaten, dabil garai hauetan, batzuk haurdun, besteak ume txikiekin, ez da erresa, eta asteburu baterako, ba, 7 ordu pasatxoko bidaia egin joan eta beste hainbeste etorrian egitea, ba, ez da lan erreza izaten, baina tira, azkenean lortu genuen, antolatzea, eta gaur goizean oso mezu politak, zeuden, ba, pixka bat, akordoi orkestrak gure bizitzetan osatu duen, bueno, ba, familia giro horretan, eta zenbat momentutan egon garen, ez, egon gara, orkestakideen, ezkontzetan, egon gara orkestakideen seme-alaben, ba, ez dakit, bataio edo, urtebetetzeak, ikusten, egon gara funeraletan eta egon gara bestelakoetan, eta egia esan oso polita izan da asteburua. Bi bider jotzean ez geunden ohituta eta aretoa beteta zegoenez eta sold outa egiten dutenez, pentsa, sold outaren kultura akordio orkestren mundura iritsi dela Galizian, arratsaldeko 5:30 emanaldi bat hasten zen, 8:30 beste bat, eta Gure txanda jaialdi honetan azkena zen, nolabait artista gonbidatuak edo ginelako, ba, bigarren pase horretan igual 10:30etan jotzea egokitu zitzaigun, eta egia esan arratsaldea luze xamar egin zitzaigun, gosea ere hortxe genuen, baina bai, oso oso polita izan da. Hori bai, gaur gorputza iepa, pixka bat hola gogortuta eta pixka bat astelehenarekin, baina tira, ba nere maite dut akordoi orkestra osatzen duen jende horri guztiari, eta tira, ba, asteburu honek berriz ere bidaia batean aspaldiko partez jarri gaituelako. Eta beste maite duta disko puska honi, Easy 1979ko lana. Bueno, ba, lehen sarreran aipatu dugun Tammy Terrellek egin zuen azkenekotakoa. Azkena ez baldin bada, baina Motownaren garai gorenetan zirenetan Marvin Gaye eta berak osatutako lan hau, artelana da Motown soinua, Motownaren nolabait adierazle huts-hutsa, eta beraiekin, pentsa, The Originals, The Undance, The Spinners eta The Funk Brothers aritu ziren, guztiak ere baziren, ba, garai horietan Motownaren giroan zebiltzan talde ezberdinak, aipatu ditan lehen hirurak, abeslari edo ahots taldeak ziren, hor ikusten dituzuen koro zoragarri horiek guztiak, eta The Funk Brothersek, ba, osatzen zuen nolabait talde honen, bueno, ba, soinu banda edo instrumentazioa, eta nire maite duta, ba, gaur, disko honi, eta hauxe izan zen, diskoaren singela. Good lovin' ain't easy. Good lovin' ain't easy. Good Lovin' Ain't Easy to Come By. Hauxe izan zen diskoaren singela eta guk maite duten tartearekin jarraituko dugu. Gaurko gure lehen gonbidatua etorri bitartean, June Romatet Ibarguren, zein da zurea? Ba, nik egia da, beti aipatu izan den noizbait, bueltak emate dizkiodala kotxean, ba, pasa zaizkitenari azkeneko astean, ba, hortik, maite duten bat ateratzeko, eta ez neukan hola zerbait, markatzeko, baina gero konturatu nintzen maite ez dut bat badaukadala, dalako lanean gertatzen ari zaidan gauza bat, eta lankide batekin ere, komentatu dudana, eta da, ea ze behar daukaten gizonek, zutik pixa egiteko, eta batez ere, ba, bi tapak ez jaisteko. Ze uler dezaket, ba, edozer gauzagatik, ba, tapa bat, irekita uztea, korrika atera zarelako, presa daukazulako, berdin zait, hala ere itxi tapak. Baina bigarren aro hori jaitsi behar izatea normalean garbi, erabat garbi ez dagoenean, nazkagarria da, eta batez ere gizonak ez zeatelako gai esertzeko. Eta da zerbait inoiz ez dutena ulertuko, esan nahi dut, lan eremu batean. Ulertu dezaket parranda giro batean, ba, komuna zikina ez dagoenean, osea, zikin zikina dagoenean, ba, gogoa ez duela ematen esertzeko, hala ere eserita egingo bagenu pixa denek ba, ziurrenik garbia mantenduko litzateke, baina, eske ez dut ulertzen, iruditzen zait, a ber, den, osea, gogoratzen dutelako nik txikitan klasekide bati atea ireki ziotela, ez? Eta mutil bat eserita pixa egiten ikusi duten momentuan beste hiru parrez gogoratzen dut irudi hori oso oso garbi, eta da, ba, ez dut ulertzen ea den, maskulinidadearen aurka dijoan zerbait eserita pixa egitearena, baina behintzat, ba, jaitsi bi tapak. Goizeko 10:31, Goiuri, zure maite duta? Nere maite duta, nere maite duta. Badakizu zer gertatu den. Reuters agentziak, ikerketa luze eta sakon bat egin duela eta deskubritu dutela nor den Banksy. Banksy artista badakizue, gerrilla artean, aditua den Banksy, ba, munduko hainbat txokotan Gauez agertu eta bere marrazkiak uzten dituen artista hau, ba, bueno, bazen sekretu eta misterio kutsua zuen zerbait, ea nor ote zen Banksy. Ez, izena Banksy nor zegoen horren atzean, zein da, zenbat urte ditu, zer ikasi du, ze nola mugitzen da leku batetik bestera. Bueno, ba, hortxe zegoen misterioa, ez? Eta horrek egiten zuen erakargarri baita ere, ba, artista bera eta baita bere artea. Ba, Reutersek argitaratu du ikerketa bat eta esan dute nor den. Eta ez dut esango nor den, ze niri gustatzen zitzaidana misterioa zen. Eta orain badakigu nola izena duen, badakigu zenbat urte dauzkan, badakigu nola aritu den lanean, ze trikimailu erabili dituen, ze izen batekin jaio zen, gero izen orokor batera aldatu zuen bere izena, ez? Pixka bat zailagoa izan zedin, ba, bere jarraipena, eta egia da leku askotan jende askok bazekiela, ba, pertsona hau zela Banksy, ez? Azkenean, bueno, ba, gauza batzuk publiko orokorrarentzat sekretua diren arren, ba, agian sartuta baldin bazaude mundu horretan, ba, ez, informazio gehiago iristen zaizu, jendea ezagutzen duzu eta badakizu. Baina, ba, nik gehiegi aztertu gabe, ba, ez nekien, ez naiz inoiz jarri ez da ere begiratzen ea, benetako izena zein izan zitekeen, ze niri gustatzen zitzaidana misterioa zen. Eta orain, ba, bueno, ba, argitaratu dute hedabide askok eta askok bere izena, ikusi beharko da nola eragiten dion honek bere arteari, bai, saltzen denean, enkantean eta jartzen direnean bere lanak, ba, erakargarritasun puntu bat ematen zion, ez jakiteak nor dago honena atzean, ez? Orduan ikusiko dugu ze eragin duen, baina, bueno, zuek jakin min handia baldin baduzue, ba, zuen bilatzailetan begiratu, ze agertuko zaizue orain bai nor den izena abizenak eta adina eta guztia, baina nik ez dizuet esango, ze nere maite duta da, misterio hori maite nuela. Until it dies. The world is just a great big onion. Goizeko 10:34, gure gonbidatua segituan izango da estudioan, baina hemen txatean galdera bat egin dute. Bihar greba ez duzu egingo? Bai, Gorka, uste dute igual entzun duzula dagoeneko, baina momentu batean aipatu dugu ez, eduki bat genuela biharko, nahastu egin gara, bihar greba eguna da, eta guk ere greba horrekin bat egiten dugu, eta eduki hori datorren asteartean izango da. Astearte bat bestearengatik aldatu dut nere buruan. Bai. Bai, hori da. Baina, tira, ba, azalduta dago eta bihar guk ez dugu saiorik izango. Pelli Lekuona lankideak azaldu bezala, Naiz Irratiak gutxieneko zerbitzuak eskainiko ditu eta grebaren jarraipena egingo du informazioaren hariaren, bueno, ba, edizio eta formatu berezi batean, baina hortik aurrerako, bueno, ba, edukiek ez dute bihar emisiorik izango eta guk ere, ba, ez dugu bigarren kaferik egingo. Beraz, bigarren kafea etxean egin beharko duzue, ze bihar greba eguna da eta tabernetan ere, ba, ez zenukete kaferik hartu beharko, esango nuke nik, baina tira, gero bakoitzak egingo du nahi duena. Goizeko 10:35 eta ni pixka lokatzean sartuko naiz pixa egitearen kontu horrekin. Ze Junerekin ados nago, tapa igo, pixa egiterakoan, eta tapa igo eta guzti, gero hor geratzen balin bada tantaren bat, hartu paper puxka bat, pasa eta garbi utzi. Eserita pixa egitearen inguruan, hala behar badu, komunak handiagoak egin behar ditu. Bale, hankengatik esaten duzu. Ez kabitzen komun batean eserita pixa egiteko. Segun ze komunetan. Gehienetan, tapa bera lodi xamarra denez. Ah, bale, esaten duzu taza, pentsatzen taza. Hanken tokian. Ez, tazan bertan, bale. Ipurdi handia daukagunok, eta handi xamarra garenok, bale. Kanpoan geratzen gara. Beraz, bale, ulertu dezaket. Ez da hain erresa, hor barruan pixa egitea, eserita. Ba, behintzat garbitu. Hori da, garbitu, eta papera pasa, eta txukun utzi, eta gauza horiekin erabat ados. Gu iristen atzetik eta nazkagarria da. Edo komunak handixeagoak egin, ze nik ere batzuetan beste eserita egin behar diren gauzetarako ere faltan botako nuke, ba, pixkat komunek tamaina gehiago izatea. Bale, ulertu dezaket. Baina tira, ez dezala aitzaki itxura hartu, gehiago gauza txikien kontrako aldarrikapen izan dadin. Hau da, zera, sukaldeak bezalaxe. Nik nire etxeko sukaldean egunen batean 20 zentimetro gehiago beharko nituzke, Nere gerriak ez uzteko fregatzen dudan bakoitzean. Bai, eta hor, baina hor gero sartzen dira problemak, eh? Ni nere bikoteak, baina soluzioak daude. Nere bikoteak beharko lukeen altura eta nerea ez dira berdinak, eh? Ni orain sukaldeek dakarte azpian <clears throat> kajoi bat lurrera pegatuta, erabat establea. Oain, nola txikia naizen nik behar dut hemen eskaloi bat, makurtu, <laughs> anda. Makurtu jarriko nizuke nik, behin, zera, fregatzen, ba ez dakit, 20 zentimetro kendu dizkiozu zure sukaldeari eta proba egin. Ez que naiz iristen sukaldeko toki pila batetara orokorrean, osea, sukaldea normala daukat, eta ez naiz iristen ez dakit zenbat tokitara. Osea, daude, armariotako zati asko erabili gabe nik ezin ditutelako erabili. Ja, bai, hor, baina hor baldatxo bat, hola, koskatxo bat. Nik nere etxeko komunan bai obra egin nuen, etxea erosi nuen momentuan, eta hor, nere alturara jarri nuen, eta gero konturatu nintzen, ba, Sukaldean berdina berdina. Ba, bai, baina sukaldean Ah, beste obrarik ez nuen egin, baina zuk adibidez eskua garbitzeko igual hankapuntxetan jarri beharko zenukela. <laughs> Tira, hontan ez nuen nik pentsatu. Claro. Baina, bai, hor, gure komeriak. Tira, goizeko 10:38, hementxe ari ginen, bueno, hitz aspertuan gure gonbidatu iritsi bitartean, baina gurean dugu, eta beraz, gaurko gure lehen gonbidatu aurkezteko moduan gara entzuleok. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, goizeko 10:38 diren honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez dut inoiz lorerik jan, baina osabaian lurra izan dut batzutan. Saharari kantari izan ziren duela aste gutxi Olaia Inziarte, Iker Lauroba, esan ezin edota Mikel Urdangarin, besteak beste. Euskal Herritik elkartasun mezu bat bidali zen eta hala egiten da urte udararo. Bertatik etorritako haur eta gazteei gure herrietako etxeetan tokia egiten zaienero edota bertara beharrak eramateko bisitak egiten direnero. Euskal Herriak Sahararekin urte luzeko harremana du eta ezagun dugu historia eta egoera. Hala ere, ez da hala toki guztietan eta horregatik sortu zuten 2001an Sahara Maraton izeneko maratoia. Herriari elkartasuna adierazteko eta haien berri emateko asmoz. Aurtengo edizioa otsailaren 24an izan zen eta bertan parte hartu zuen Aitor Garmendia Etxeberriak parte hartu eta irabazi. Kazetaria izateaz gain, korrikalaria eta txirrindularia ere bada gure gaurko gonbidatua eta ahal duenetan lasterketetan parte hartzen du. Euskal Herritik Saharara korri egitera joatea nolakoa den jakin nahi dugunez. Eta esperientzia honen ingurukoak xehetu, gaur gurean da Aitor Garmendia Etxeberria. Egun on eta ongi etorri, Aitor. Egun on, eskerrik asko. Bueno, hurbildu lasai mikrofonora, nahi baduzu zure alturara ere igo dezakezu. Guk hemen saioan baditugu bi galdera edo saioko bi galdera deitzen ditugunak eta elkarrizketa hasi baino lehen Goiurik egingo dizkizu galdera horiek. Nik bi egingo ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat zuregana eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala nik biak egin ditut, pelikularena eta funeralarena, eta zuk erabaki behar duzu bietako zein erantzun. Bueno, funeralarena. Epa, ausarta. Bai, bai. Nahiko nuke hemendik denbora dezentera izatea, lehenik eta behin. <laughs> Eta bestetik nahiko nuke, bueno, berde, jendea eta berdin dit, jendea asko gutxi horrelako gauzak, baina inguruan izan ditudanak behintzat bertan egotea eta pentsatzea egin dudanarekin gustura egon naizela, eurak ere gustura geratu direla Nik egindakoarekin bizi honetan, eta askoz gehiago ez. Funerala besterik gabe. Oso ondo, horrela. Sinple, gustatzen zait. Ba, orain bai, elkarrizketarekin aurrera egiteko, Aitor, bueno, lehenik eta behin galdetu nahi nizun, ez, entzun berri dugun abestiarekin loturatxoren bat egin duzula sareetan, ez, haizea harrien kontra iraultza da, esaldi asko erabili duzu, hala dela esango zenuke han egon ondoren. Bai, ba, justu han ikusi genuen, are ekaitza zegoen une batean gebiltzan paseatzen kaletik, jendea zebilen, egoera zail hartan ibiltzea eroso ez den arren, guztiak pañueloak aurpegian jarrita, area eta haizea zegoen bitartean, eta pareta batean ikusi nuen nola zegoen idatzita, haizea harrien kontra iraultza da. Esan nuen, ostra, ez nuen ezagutzen kantua egia esan. Eta hasi nintzen begira, ikusi nuen kantu hori zela, esan nuen, ba, momentu horren islada zela. Egoera baldintza gogor haietan eta jendea kalean area eta haizea zegoen bitartean, pañueloak jarrita eta beraien bizitzarekin jarraitzen zutela. Eta azken finean hori da Saharako errefuxiatuen kanpalekuan egiten ari direna, baldintza oso gogorretan beraien bizitza aurrera eramaten eta beraien lurraldean bizi ez badira ere, nolabaiteko bizitza, ohiko bizitza bat aurrera eramaten. Saharako, bueno, ba, tokietatik pixka bat aldenduko gara lehenik eta behin zu ezagutzeko, eta bai, bueno, beti ibili zara, ez da, bizikleta gainean, korrika geldi egotekoa behintzat ez zera izan. Ez, txikitatik, bai bizikletan, bai mendian, kirola egiten, eta 12 urterekin edo hasi nintzen lehiatzen txirrindularitzan, ordutik, ba, 10 piko urtez ibili naiz lehiaketan, eta behin lehiaketa alde batera utzi nuenean, ba, bai hasi naiz horrelako kontuak egiten, bai beste kirol batzuk sartzen, korrika dela, mendian ibiltzea dela, duatloiak direla, eta txirrinduan ere bestelako abenturak edo bidaia batzuk eta horrela egiten. Kirola, bidaiekin eta nire, ba, zaletasunekin uztartuz. Aipatu duzu mendia ere eta egin zenuen, ez da? Euskal Herriko probintzietan zehar ibili zinen tontor altuenak igotzen, ez banago oker. Hori da, bai, iazko azaroan egin nuen, aspalditik neukan ideia bat zen, nahi nituen, bueno, Kilian Jornetek egin ditu antzerako gauza batzuk maila askoz altuagoan, ba, Alpetan eta munduan zehar, baina hori bizikleta eta berak korrika egiten du, nik oinez egiten nuen, bizikleta eta oinezko ibilbideak uztartuz, Euskal Herriko probintzia bakoitzeko mendi altuenak igo nahi nituen, eta hori ba, bizikleta hartu, etxetik abiatu eta horretara joan nintzen. Zer moduz joan zen esperientzia hori, zenbat egunetan luzatu zenuen? Ba, 5 egunez aritu nintzen, eta ba, sekulako esperientzia izan zen. Gogorra, une batzuetan, zergatik azaroan eguraldi kaxkarra tokatu zitzaidan hainbat lekutan, batez ere iparraldeko mendateetan, nahiko mendate luzea dira, orduan hori bizikletan jaisten hotza eta pasan nuen, eta elurra ere bai zenbait menditan, baina, bueno, esan beharra daukat aitaren laguntza eduki nuela, aita jubilatu da aurten eta orduan askoz ere logistikoki askoz ere errezagoa izan da. Bera furgonetarekin eta autokarabanarekin ibili zait laguntzen, eta asko erraztu ditu gauza bai. Menditik, aipatu dugu korrika ere ibiltzen zarela, maratoietan sartzeko pausua eman zenuen, Valentzian ikusi zintugun, pozik egindako markarekin ere, ez da? Bai, hori da. Nahi bezin beste prestatu gabe joan nintzen, baina helburu batekin, 3 ordutik jaisteko asmoarekin, eta justu izan bazen ere jaitsi nuen, Valentziako hortan, 2 ordu 59 eta ez dakit, 40 segundu horrelako zerbait egin nuen. Baina bai, gustura gelditu nintzen horrekin, eta lehen maratoia izateko, ba, gaizki ez. Lehen maratoi hortatik, aipatu dugun maratoi honetara ere, egin zenuen saltoa, Saharan, maratoi bat, antolatzen zela bazenekien, nola jakin zenuen? Ba, sare sozialen bidez ezagutu nuen ekimen hau, eta hori aurretik entzunda neukan, ikusita Instagramen edo horrelakoren bat, eta iaz, lagun batekin oporretan nengoela, biok komentatu genuen, berak ere aurretik ikusita zeukala, eta esan genuen, eta zergatik ez, ba, eta oporretatik itzuli ginenean izena eman, eta listo, horrela jo genuen. Esan dugu otsailaren amaiera aldean izan da aurtengo, maratoi hau. Nola prestatzen da bat, Saharan korri egiteko, ze hemengo baldintzak eta bertakoak ez dira berdinak? Ez, ba, hori, nik Prestaketa espezifikorik ez dut egin. Korrika entrenatu dut, agian Valentziarako entrenatu nuena baino gehiago, eta mendiko lasterketak ere egiten ari naiz. Orduan, ez da areatan korritzea bezala, baina lokatzetan korritzera ohituta nago, beraz, nolabait hori izan da nire prestaketa. Horixe galdetu nahi nizun, arean korri egitea zailxeagoa izango da, ezta? <laughs> Bai, hala ere, han Saharako errefuxiatuen kanpalekuetako desertua ez da pelikuletan ikusten dugun desertu polit horietakoa, duna handiekin, eta ez, hau harriz eta harez betetako basamortua da. Baina bai, bidea gehienean zen harria edo pista moduko zerbait, baina tarteka are bankuak zeuden, orduan hanka sartzen zenuen eta aurrera egitea asko kostatzen zen bai. Aipatu dugu hasi lasterketa, baina bueno, lehenago ere bertan egon beharko zinaten, han egun batzuk igaroko zenituzten, ezta? Nola hasi zen bidaia hau? Bai, lasterketa baino bi egun lehenago iritsi ginen, igandean iritsi ginen eta asteartean zen lasterketa. Hegaldia hartu genuen hemendik Argelera aurrena, Argel ikusteko denbora eduki genuen gainera eskala horretan, eta gero joan ginen Tindufera. Eta hontza iritsi eta lehenengo sorpresa izan zen lurralde buseko autobus zahar batzuetan <laughs> sartu gintuztela. Eta goizeko 5:00 edo iritsi ginen kanpamentuetara, eta han familia bat geneukan gure zai, sekulako harrera egin ziguten, baina bueno, gu oso nekatuta eta horrela gauden, eta segituan lotara joan ginen. Baina lehen egunetik ja ikusi genuen familia honek, gure etxean baina kasi hobe tratatu behar gintuela, eta bai, ederra izan zen ere. Familietan egonda, justu orain esango nuke Ramadan garaian daudela, ez da, Ramadan ospatzen ari dira, haiekin nola bizitu zenuten, hau nolakoa izan da hau? Esperientzia oraindik ere aberasgarriagoa izan da nik uste horregatik. Beraientzat oso garai berezia da. Esaten ziguten, lehen egunean Ramadana zenez da, beraiek egiten zuten Ramadana hausterakoan, merienda moduko bat, beraien plater onenak arratsalde guztia pasatzen zuten plater horiek prestatuz. Eta esaten ziguten sekulako ilusioa egiten ziela guk lehen aldiz, Ramadanan osteko merienda bat beraiekin egitea. Eta egunero hori, kriston banketea prestatzen zizkiguten han. Eta egun batean erronka ere jarri ziguten, ja maratoia pasa ostean, ea gu ere gai ginen Ramadana egiteko. Eta egin genuen egun batez, goizeko 5:00 ura eran eta fruta pixka jan, eta lehen errezutik aurrera, arratsaldeko 7:30 arte ezer jan eta eran gabe egon ginen. Eta nolakoa izan da esperientzia? Ona, nahiko erreza, egia esan gauza handirik egin gabe bazaude egiteko modukoa da. Eurak lana egin behar dutela eta horrela zailagoa izango da. Baina egia da baita ere Ramadan garaian bai nahiko erraztasun batzuk eta ematen dizkiela, behintzat eurek horretara bizi direnez. Hor lan ordu gutxiago egiten dituzte, ordu beroenetan ez dute lanik egiten. Baina gogorra izango da bai. Eta, bueno, lasterketa baino bi egun lehenago iritsitan, izango zenuten tartitxo bat, ez, kanpalekuan zehar, bisitatzeko eta ikusteko, zer izan da zuentzat, kanpaleku hauek ezagutzea? Bai, lehen unetik nik bai eraman nuela nolabaiteko kolpe bat. Espero nuen herri batez, baina bueno, herri baten antzeko zerbait aurkitzean. Eta bai zela nolabait herri bat, baina ez guk ikusten ditugun bezalako herri bat. Han kaleetan zaborra zegoen, hautsitako autoak alde guztietan, noski, ulertu behar da han ez dutela sekulaski ez desguazerik, ez, zaborra uzteko tokirik, eta horrek bai nolabaiteko, bai, kolpea edo ez ustekoa eraman nuela horrekin. Baina bestela, jendearen aldetik batez ere sekulakoa izan da. Kaleetan haurrak etortzen zitzaizkizun, ura eskainiz, noski ez genuen ur hori ereten bazpare, <laughs> ez delako korronteko ura, baina hori ura eskainiz, galdetuz nongoak ginen, horrelako gauzak. Eta bai, gero ondorengo egunetan ere, maratoiaren ostean ere han egon gara, ezagutu ditugu museo batzuk, bertako jendearen proiektuak. Bai, lehen esan dizuedan bezala, da bizitza normala egiten saiatzen ari dira, bizi ezin daitekeen baldintza batzuetan. Eta egun hauek igaro eta gero maratoiaren momentua edo, iritsi zen, aipatu dut sarreran irabaztera iritsi zinela, espero zenuen irabaztea? Ez, egia esan, ez, maratoi batera inoiz, ni behintzat ez naiz inoiz joango irabazteko esperantzarekin. Baina behin irteera lerroan geudela bai ikusi genuela, ba, bueno, ez zela <laughs> Valentziako maratoia bezalako bat. Han jendeak lasterketa solidario moduan hartzen du, batzuk oinez ere egiten dute. Orduan esan genuen, bueno, ba, igual lehiatzeko moduan ba gaude. Eta bai, azkenean bai laguna eta biok, Asier Etxeberria etorri zen nirekin, eta biok ibili ginen hasiera hasieratik aurreko taldean, eta bai, ba, azkenean gauzak ondo atera ziren eta irabaztea lortu nuen, bai. Dominak ikusi ditzakezue sareetan, oso domin politak dira, eskuz egindakoak dira, ezta? Bai, hango proiektu bat da, bertako emakumeek zeramikarekin egiten dituzten, bueno, egindako dominak dira, baina hori zeramikarekin gauza gehiago egiten dituzte eta proiektu hori erabili dute, ba, maratoiarekin lotzeko eta are eta solidarioa egiteko. Bai. Suposatzen dut hala ere, lasterketa honek dominak baino gehiago balio duela, ez, esperientziak berak. Bai, hori da. Horretara joan ginen, esperientzia horrengatik, ezagutzeko hango errealitatea, eta bueno, lasterketa aitzakia gisa hartuta. Eta bueno, ba, garaipena polita da, baina batez ere garaipena ondo etorri da ikustarazteko bai lasterketa hau, bai hango egoera, zergatik azken urteetan lasterketan gero eta jende gutxiago parte hartzen ari omen da, lehen 2000 hamarkadako hasieran sortu zenean, nahiko parte hartzaile izate omen ziren, eta orain gero eta gutxiago dira. Eta proiektu aurrera eramateko ere zailtasuna dituzte. Gainera da, Saharako errefuxiatuen kanpalekuetan laguntza ekonomiko, kanpoko laguntza ekonomikorik jasotzen ez duen proiektu bakarretako bat, soilik parte hartzaileek ordaindutakoarekin egiten dute aurrera, eta horregatik ba, hori ezagutaraztea ematea ere ona da. Laguntza da noski haientzat ere. Aitor, bukatze aldera bai galdetu nahi nizula, zuk Saharan bizitakoa eta gero, eta kanpalekuak bisitatuta gero, bueltatzeko gogoarekin itzuli zarete? Bai, nik seguru dut noizbait itzuliko naizela. Egoera gogorra den arren esan bezala. Bertan bizi direnek sekulako laguntza eman digute, beraiek duten gutxia gurekin partekatzeko prest egon dira, eta hori nolabait lagundu baldin badezakegu nik uste ahuntza joan da dela, eta errealitate hori ezagutzera eman da. Beraz, bai, itzuliko naiz. Ba, Aitor, mila esker, nik uste dut, polita izan dela, honen berri jakitea, jende gutxik jakingo zuela bai, ere. Eta bide batez igual entzuleen artean izango da, ez, ba, korri egitearen, nik pixkat running hitza saihestu nahi izaten du bizitzan, korri egitearen kultura horretan dabilen jendea, eta akaso honen berri ez zuena, edo entzun bai, baina ba, inoiz hola gehiegi bere buruan egon ez dena, eta igual animatu behar duguna, ez? Zer esango zenioke agurtu aurretik pixka bat jende horri, edo korrika dabilen jendeari Sahara maratoi kontzeptua inoiz burura badatorkio. Bai, gainera orain jende asko ibiltzen dela korrika eta kirolaren munduan, eta asko nahi izaten dute ba, New Yorkeko maratoia edo Londreskoa korritu, ba, nik uste askoz ere esperientzia interesgarriago izan daitekela Saharako maratoia korritzea. Lehiaren aldetik begiratuta ere inoiz ez dute horrelako posturik lortuko beste maratoi batean, <laughs> baina hori albo batera utzita, sekulako esperientzia eta hura ezagutzeko moduko zerbait da. Beraz, animatu <laughs> korrikaren mundura dabiltzen guztiak. Ez dut inoiz lorerik jan, baina osabaian lurra. Ba, esan bezala Aitor, mila eskerra guztia kontatzeagatik, jarraituko zaitugu gertutik zure abentura ezberdinetan eta ea Saharara berriro bueltatzeko aukera daukazun. Hori da, mila esker zuei. Gainaren puntan denbora joan zaigu, iraganaren arrizko bideei begira. Lorratzak horren malgu, arearen dantzakide gaizto joan egin dira. Areak harria, harriak area. Haizearien kontra area. Hementxe ari gara entzuten Haizea Harrien kontra Olatz Salvador, Idoia Asurmendi eta Itziar Ituño kantuan, eta tira, ba, asteburuak ere eman dizkigu, batetik Donostiatik abiatu den karabana solidario hori, 110 tonatik gora elikagai, kanpalekuetara iritsiko dira euskal herrien arteko elkartasun horren adierazgarri. Eta bide batez, kontatu behar dizuegu ere, Sahara lurralde okupatuak erakusketa, nolabait ikusgai dagoela, udalerriek, Euskal Fondoari eskaera hori luzatuta, Ordizian, izan da azken asteotan, eta oraindik azken egunak ia orduak dituzue ikusteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Entzuleok eta goizeko 11ak ditugula, bagoaz Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila Itxaso Leon Kareaga bertan dugu eta Itxaso, egunon. Egun on Iñigo, egun on entzule guztiei ere, gaur goizetik aipatu dugu Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langileek greba mugagabea hasi dutela astelehen honetatik bertatik aurrera lan erregulazio espedienteko kaleratzeak salatzeko. Sindikatuetako iturrien arabera lanuztearen jarraipena erabatekoa izan da eta mantentze eta segurtasun zerbitzu minimoak baino ez dira lanera sartu gaur goizean. Amurrioko greba igandean hasi zen gaueko 10etan, gaueko txandaren sarrera orduan, eta gaur goizean jarraitu du piketek lantegira sartzeko errepidea une batez moztearekin batera, goizeko 7:30 aldera. Martxa baten ondoren zirkulazioa 7:42an berrezarri da eta protesta horretan segurtasun sailak jakinarazi duenez pertsona bat edo beste identifikatu dute eta kaleratzeen aurkako eta Aiaraldea eskualdeko defentsaren aldeko oihuak entzun dira. Hori batetik, bestetik aipatuko dugu ere Iranen inguruko gerrak eta nazioarteko tentsioek eragin zuzena izan dutela energiaren prezioetan azken orduetan, eta horrek lehen sektorean ere ondorio larriak ekarri ditu. B motako gasolioaren eta urea bezalako ongarriaren garestitzeak kezka piztu du nekazarien artean, eta egoera horren inguruan hitz egiteko Patxiku Irisarri N Nafarroako kidea izan da gurean gaur goizean. Orain dela 3 aste 0,98tan erosten ahal zen, eta orain dela 3 egun, azkeneko guk dakigun datua da, bat 71an dagoela, izugarria izan da, eta izugarria izan da ez bakarrik igoera, baizik eta zer nolako abiaduran egin duen holako igoera, ba, 80%, 90% igotzeko, 2 aste. Beraz, lehen sektoreko eragileek adi jarraitzen dute Madrilen iragarritako bilerari, bertan nekazariek pairatzen ari diren kostu igoerari aurre egiteko neurriak aztertuko bai dituzte. Honen inguruan jakingo ditugunak kontatzen joango gara, eta bestalde, aipagaiak utzi dituen beste kontu bat goiz honetan izan da, trafikoarena. Goiz korapilatsua izan da Bizkaiko errepideetan, auto-ilara luzeak sortu dira Bizkaia 30 Txorierriko errepidean batez ere, Axoa parean, 7:10 gutxi aldera 9 autoren artean izandako istripuaren ondorioz, eta erletxetarako noranzkoan errepideko 4 erreietatik 3 itxi behar izan dituzte. Ondorioz, auto-ilara luzeak sortu dira esan bezala Arrontegitik eta Artatzatik datozen sarbideetan, baita Barakaldon eta Gurutzetan ere, Bilbo ekialdean oro har zaila izan da errepidetako egoera. Segurtasun sailaren arabera 3 lagun arin zauritu dira istripu horretan. 9:30etan behin ibilgailuak errepidetik kendu eta zorua garbituta itxita egon diren erreiak zabaldu ahal izan dira eta egoera bere onera bueltatzen joan da pixkanaka. Horrez gain, aipatu behar Bizkaia 10 errepidean San Mames parean elkar jo dutela ostera ere bi autok eta 3 erreietako 2 itxi behar izan dituzte. Auto-ilarak Miribilaraino iritsi dira Kantabriarako noranzkoan eta Donostiarantz istripurik egon ez bada ere auto-ilarak izan dira trafiko astunagatik. Hortaz, puntu gatazkatsu hainbat izan ditugu, batik bat Bizkaikoak, eta hauen inguruan ere berri ematen jarraituko dugu gainerako informazioarekin batera, baina 12etatik aurrera izango da hori. Eskerrik asko bai, Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk hementxe bigarren kafean, eta esanda bezala 12etan informazioari ari ematen jarraituko dugu Naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta aurrera goaz, entzuleok, segituan, esan da bezala, baldin eta aurrera egitea lortzen baldin badugu, hortxe gabiltza eta borrokan eta nahi baino komeria gehiagorekin astelehena da eta astelehen honek, pisu dexente duela, ezin uka diezazuekegu. Don't ask me why, because I don't know it. Whenever I can, I hurt myself. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. Batzuetan, kirola imajinatzen dugunean, zelai bat, baloi bat eta zaleen zarata etortzen zaizkigu burura. Baina bada kirol bat non zarata ia desagertzen den, arnasa eutsi behar den eta jokaldirik garrantzitsuenak ur azpian gertatzen diren. Gaur, kirol berezi horien munduan murgilduko gara. Gaur, urpeko rugbyaren inguruan hitz egingo dugu. Izenak berak harridura sortzen du askotan, baina kirol honek indarra, estrategia, koordinazioa eta arnasa kontrolatzeko gaitasun handia eskatzen ditu. Jokalariak igerilekuaren ondoraino jaitsi behar eta baloia aurkariaren saskira eraman behar dute golak konta dezan. Pushing myself. Kirol gutxi ezaguna baina aski ikusgarria da, eta gero eta zale gehiago ari da erakartzen mundu mailan. Kirol hau barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Gurekin baitugu Leones de Pamplona taldeko Ander Goñi. Egun on, Ander. Kaixo, egun on, mila esker gonbidapenagatik. Mila esker zuri erantzuteagatik eta bueno, guk hemen, laborategian kirola ez genuen ezagutzen, ikusi genuenean Nafarroan horrelako talde bat zegoela, eta jakin nahiko genuke nolatan bururatu zitzaizuen. ur azpiko errugbian jokatzea munduan existitzen diren beste kirol guztiak edukita? Bueno, ba, nire kasuan behintzat, nire ura asko gustatzen zait betidanik, eta pues, Nafarroan egonda ez dugula ez itsasorik ez deus, ba, apnearekin eta pixka bat lan egin ahal izateko kirola aproposena iruditu zitzaidan, eta horren berri eduki nuenean, ba, pixka bat informazioa bilatu nuen, eta izena eman nuen, eta beti egon dira taldekoak, ba, betituta, ba, jende berria topatzeko, eta eskaintzen diegu beti berriei, ba, probatzeko aukera, eta gero behin ikusten duten ea gustatzen zaien edo ez, ba, hor geratu zaitezke jolasten. Beraz, gonbidatutak zaudete baita ere probatzera. Lehen pausoak eman zenituenean, gertukoei esan zenean ur azpiko errugbia egin behar zenuela, edo praktikatu nahi zenuela, jendeak nola hartu zuen, o? Nola hartzen du kirol hau egiten duzula gaur egun, o, kontatzen duzunean zure kirola ur azpiko errugbia dela? Ba, bueno, betiko erantzuna nik uste badela hori benetan existitzen da edo txantxa da. Eta gero behin azaltzen diezunean zertan datzan, ba orduan ja, opinioi desberdinak jasotzen dituzu. Nire kasuan haiek badakite, osea, nire gertukoek badakite, uretan biziko nintzela ahal izango banu, orduan ikusten zuten niretzat oso oso aproposa dela, baina beste batzuekin hitz egin da eta esaten dute eroa egon behar zarela, horrelako kirol batean aritzeko, baina egitan desberdina delako, ez ezaguna. Orduan, beti gauza da, ez ezagunak ditugunean aurrean horrelako distantzia edo mantentzen dugu horiengan. Aipatu duzu gertukoak ondo ezagutzen zaituzela eta hau, uretan bizitzeko aukera izango bazenu, ba, aurrera egingo zenuela. Gertuko pertsona horiek beti dira gehien lagundu izan dizutenak lehen pausoak ematen, edo kasu honetan, jarraitzen dute animatzen, edo beti ikusi dute begi onez kirol hori egitea? Bai, nik uste betidanik, bueno, besteak beste ama hasieran beldurrarekin pixka bat, ea zer gertatu ahal zen horrela urpean aritzerako momentuan, baino gero nik uste baino kirol esan nahi dut, osea, ez dela hain arriskutsua, babesa duzula, edozein kiroletan bezala, edo zer gertatu daiteke, baino kanpotik ikusten den baino, hobeagoa da zentzu horretan. Osea, uretan egoten zainen heinean, ba, futbolean edo beste horrelako kiroletan ez bezala, uretan egotea zure gorputza ongi ibiltzen da, gero, pues, kolpeak bai egon badaude, baina horretaz gain ez da niretzat kirol arriskutsua edo ez oso arriskutsua behintzat. Apnearena eta, pues, bai badela hor puntu bat non jendea pixka bat beldurtzen den, baina hori beti kontuz eta buruz egiten baldin baduzu nahiko ongi ibiltzen zara. Ados, eta hor, ildo beretik jarraituta, esan duzu, bo, kontaktua dagoela ikusi dugu, kirol gogorra, apnean gauza, ba, ur azpian hor arnasa eutsi behar izatea. Noizbait izan duzue entrenamendu ere batean edo partion batean hola apuroko une bat, non ikusi duzun pixka bat, zaildu egin zaizuela edo apuruan ikusi zatela? Horrela apuru batean ez, edo ezetz esango nuke behintzat, nik orain dela urte eta erdi edo hasi nintzen orduan beste pertsona batzuk, esperientzia gehiagorekin, ba, hitz egin nuen haiekin, eta esan diate, kontatu zidaten, pues, behin txapelketa batean, ba, bai ikusi zutela, gizon bat konortea galtzen, baina ja izan zen urtik kanpo, osea, egin zuen hor penalti bat, eta penaltitik ateratzerakoan ja kanpoan zegoela, orduan bai pixka bat zorabiatu zela, eta konortea galdu omen zituen 10 segundo edo. Orduan dena gelditu zen eta haiei laguntzera joan ziren. Entrenamenduetan, pues, kolperen bat edo bai jaso izan dugula eta esango nuke gainera gehiago jasotzen ditugula. Ze azkenean kirola, lehen aipatu duzun bezala, igerilekuaren sakoneran jokatzen da, eta kontua da, txapelketetan eta horrela, normalean 4 metro sakonera edo 5 metro sakonera dituzten igerilekutan ibiltzen garela. Eta ordea guk Iruñean ez ditugu horrelako igerilekurik zoritxarrez, eta 2 metrotan eta ibiltzen garenez, arnasa hartzen dugun bitartean, oinei eragiten diegu, eta justo sakonera horretan gure taldekideak daude, eta askotan nahi gabe ematen diegu ostikada. Hori txapelketetan eta ez da gertatzen, baina. Bueno, hori da nolabait gehien eman izan dena entrenamenduetan. Kolpe txarren bat, baino edozein kiroletan bezala. <laughs> Eta hor, badago protokolorik arazo bat gertatzen bada edo aipatu zun kasuan, o beste kiroletan bezala, adibidez futbolean harmailetan zerbait gertatzen bada, edo protokolo bat aktibatzen da, errugbian o ur azpiko errugbian berdin gertatzen da. Bai, guk txapelketetan eta aritzen garenean badaude bi arbitro, ur azpian bonbonekin, orduan haiek beti ikusten dute nola dabiltzan jokoa eta zerbait gertatuko balitz momentu segundu batean egon daitezke jokalari baten gainean eta oxigenoa edo eman beharko baldin bazen, haiek dute oxigenoa momentuan eman ahal izateko gora eraman aurretik. Edozein kasutan 4 metro direnez, hori igotzen da segundu batean eta igerilekutik kanpo ateratzen zaituzte. Eta beti egon behar da behintzat anbulantzia bat hor ondoan, horrelako zerbait gertatzen baldin bada, ahal bezain azkar, atentzioa eman ahal izateko. Orduan, zentzu horretan bai badagoela dena protokolo zehatz batekin. Ados. Eta orain bai gehiago kirol arlora edo kirol esparrua jota, ikusi dugu Espainian eta Europan zehar txapelketetan parte hartu duzutela edo txapelketak izan dituzuela. Nola bizi izan duzue esperientzia hori? Nolakoa da? Nahiko bitxia nire ustez, azkenean elkartzen zarelako leku desberdinetako pertsonekin, aipatu bezala Nafarroan talde bakarra gara, eta Espainia mailan 7 edo 8 bat izango garela esango nuke, eta polita da baita ere, beste jende motarekin eta edo beste herrietako pertsonekin elkartzea kirol berdina egiteko. Gainera, iruditzen zait oso, nola esaten da, giro ona egoten dela taldeen artean, ez dagoela horrelako ez dela oso konpetitiboa zentzu horretan, modu txarrean, eta gero Alemanian ibili izan gara behin baino gehiagotan, eta horrek baita, badakar hori, internazional moduan jokatzera, ingelesez hitz egiten duzu, kanpokoekin, ezagutzen dituzu suizakoak, italiakoak, eta orduan horrek baita, ekartzen du nire ustez, punto positibo bat kirolan biltzen zaren bitartean. Gero, jokatzen duzu batzutan oso esperientzia handiko taldeekin eta ikusten duzu nola mugitzen diren, zer nolako entrenamenduak edo egiten dituzten, uretara sartu aurretik, eta azkenean asko ikasten da txapelketetan, bai Espainia mailan, baita Europa mailan. Eta txapelketa horietara joateko, futbolean eta bezala, egiten duzu, lehenengo txapelketa bat irabazi eta txapeldun bezala joaten zara, edo gonbidapenarekin ero balio du? Kontua da hori, Nafarroa mailan bakarra garela, orduan Espainiako txapelketara joateko, guztiok joaten gara, edo ahal dugun guztiok, eta gero, orain adibidez, datorren asteburuan uste dut badela, badute Espainiako selekzioko, entrenamendu bat, Dinamarkan, okertzen ez baldin banaiz, eta horretara joan ahal izateko bai egiten dutela horrelako konbokatoria bat, nahi duena edo nivel nahiko ona duten artean entrenamendu batzuetara joateko, ikusteko ea nola ikusten duten haien buruak, eta hortik bai selekzionatzen dituztela batzuk, mundialetara, europeoko, txapelketetara joateko. Gero, guk egon ginen Alemaniako horretan gonbidapen baten bitartez izan zen, orduan badaude hainbat txapelketa, orduan Europakoa edo mundu mailakoa hor bai selekzioarekin joaten zarela eta nolabaiteko klasifikazioarekin, baino beste batzuk bai irekiak direla eta gonbidapenekin bai biltzen garela. Ados, eta bukatzen joateko edo ur azpiko errugbia esaldi batean definitu beharko bazenuke edo norbait konbentzitu beharko bazenu kirol hori praktikatzeko edo lehen pauso horiek eramateko, zein esaldi esango zenuke edo nola konbentzituko zenuke? Nire ustez bada kirol oso oso entretenigarri bat, benetan kirola egiten duzula, nekatzen zarela, eta, taldean dagoen giroa eta txapelketetan eta dagoen giroa ezin hobeago dela, eta hirugarren denbora beti laguntzen duela gero guztiekin garagardo batzuk hartzen eta oso gomendagarria dela. Orduan hor, hirugarren denbora igual zatirik garrantzitsuena, ez? Partida eta gero besteekin zerbait hartu eta lagunak egitea. Bai, eta horretan beti irabazten dugu. <laughs> Mila esker, Ander, gurean izateagatik, eta espero dugu entzuleek ere ur azpiko errugbian inguruan informazio gehiago jakitea, eta ea norbait animatzen den. Mila esker zuei gonbidapenagatik. Ongi ibili. Tira ba, Ander Goñi agurtu berri dugu entzuleok, eta, bueno, Leones de Pamplona, ur azpiko errugbi taldearen eta kirolaren, bueno, ba, ezaugarrietan gehiago murgilduta aurrera egingo dugu. Natalie Merchanten Motherland kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan hainbat proposamen ditugu zuentzat puri-purian tartean, eta Oscar sarien inguruan ere aritu behar dugu, Goiurik gau pasa egin duela. Bai ez, Goiuri? Bai. Horregatik zaude pixka. Eta zortea izan dut, ze aurten azken urteekin alderatuta laburragoa izan da, 4 ordu azpitik, izan da ekitaldia, baina logura daukat. Don't miss this wasteland, this terrible place when you leave. Keep your heart off your sleeve. Motherland, cradle me, close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me, stay beside me, don't go. Don't you go. Oh, my 5 and dime queen, tell me what have you seen? Lost and the avarice, the bottomless, the cavernous greed. Is that what you see? Oh, motherland, cradle me, close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me, stay beside me, don't go. It's your happiness I want most of all, and for that I'd do anything at all. Oh, mercy me, if you want the best of it, or the most of all. If there's anything I can do at all. Entzuleo goizeko 11:19, Eneko Iturbe eta Imanol González Gurrutxaga gurean ditugu, eta bagoaz aurrera zinema, Oscar eta bestelako giroetan murgiltzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm stubborn when it comes to this, I guess we're in time. Eneko Iturbe Otamendi, Imanol González Gurrutxaga, egun on. Egun on. Kaixo, kaixo. Ondo al zarete? Bai, hoztuta. Hoztuta. Hotza, bai, egun hauetan hoztuta, ez Goiuri bezala, denbora guztien ez tulka daola. Sentitzen dut. Baizik eta, bai, dauket sensazioa gaur hotza daukatela. Bueno, bai, inguruko mendietan elurra dagoil eta horrek ere eragiten du, ez? Eguraldi ona dator, eh. Bai, kostan eguzkiarekin dabiltza, dagoeneko. Baina hemen Gipuzkoa barnealdetik osatzen dugu bigarren kafea Tolosatik, eta ez pentsa hemen euri xirimiri giro bat ere badabil, ez? Oraintxe euria ez dut ikusten, baina lurra bustia dago, beraz. Ni etxetik atera naizenen euria izun. Zizurkildik. Bai, zizurkilan. Zizurkil Gipuzkoa barnekalde oraindik, ez? Bueno, Oraindik. Barkatu baino. Ez da iritsi itsasoa oraindik, bai. Tolosa Urrutiago dago itsasotik. Hori da, osea, Tolosa zalantzarik gabe barnekalde. Zizurkila, ez dakit, Aiztondo bailara, Aia hor bueltan, eta ez dakit, Andazarrate gainetik itsasoa ikusten da. Bai, hori da. Bai. Zizurkil gorako... Baserrik primera línea de playa. <laughs> Bai, prácticamente. I just think you're cool. I dig your cinema. Ba, entzuleok, kosta inguruan, eguzkia. Beste lekutan... Eguzkia nondik atera duzu? Eh? Kostan, ba. Eguzkia kostan nondik atera duzu. Ni goizean Oriotik etorri naiz eta xirimiria izun. Bai, barkatu, zu goizean etorri zara goizeko 8:00. Bueno, bai. Deituko dugu, garai baten edo egiten zen, deitu hola altuntun, ba, ez dakit, Orioko etxe batera, páginas amarillas o páginas blancas holako batean da, eta. Gauza bat, gauzatxo bat, jarri dut, Kontxako webkama, ikusteko ze eguraldi dagoen Kontxan oraintxe. Ojalá elurra. Ez da ikusten, ze euriarengatik dena tantaz beteta dago webkama, eta hor dabil, alde batetik bestera. Eta ikusten da, Benetan. gris, gris, grisa, bai. Ba, eskerrak aterkia ekarri eten, ze gero Donostia joan behar dut. <laughs> Ordu erdian ikusten dut eguzki Niri, aplikazioak esaten dit Orion oraintxe eguzkia dagoela. Gizon bat piragua bat arrastaka. Nahi zu galdetzea Orion... A ber, itxoin, Bai, mesedez galdetu, ze Eske ez dut entrenamendu estora idatziko. Ni konbentzituta kostan eguzkia genuela jada. Eguzki iruntz doa eguna, hori garbi, eh? Bueno, bihar eguzkia da, hori Bai, gaur arratsalderako eguzkia ikusiko dugu. Orioko Antilla hondartzaren zuzeneko irudiak ikusten ari naiz baita ere. Badakizue, hau dena, Gipuzkoako aldundiak badituela hainbat, webcam hondartzetan, eta Orioko Antilla hondartzaren zuzeneko irudietan ikusten da grisa zeharo. Ostra, esango nuke. Esango nuke baino grisa baino grisago, eh? Beste apostu bat. Eta Zizurkilgo lehen lerroan nola ikusten da? Sí, a ber, Itsasotik. A ber, badago Zizurkil goran webcama badago. Ez, ez dut uste. Nahi, ez dute hurrengo asterako ekartzea mapa bat eta hodeiak, eguzkia hemen atzean jarri, ez dakit, ematen du hemen zinema da jotzen atzetik eta A ber, gu eguraldia. Ez, June, baina ikusi, eh? Osea, ni fio naiz beti AccuWeather aplikazioaz. Eta, ba, oraintxe, dio eguzkia dagoela. Ba, agian ez da gehiago fiatu behar. Ba, agurtu zazu aplikazio Bai. Baina, eta mugikorreko beste, ez dakit, iPhoneak erabiltzen duen horrek ere bai. iPhonearenak ez du asmatzen Inoiz. sekula. Entzuleo, garbi dago kazetaritza ez dela euria egiten duela entzun eta hori esatea, dela kalera atera eta euria egiten duen begiratzea eta Hori egin du, hori egin dugu guk. Horrelaxe dira, webcam bitartez behintzat begira eta hoi, AEMETek dio, Euskalmetek. Euskalmetek dio. Zer dio? Orio erabat lainotuta Ze ordu arte eguzkia, dagoela. 6:00. 6:00 eguzki pixka bat. <laughs> Vale, Xabi vale. Arrietak dio, hurrengo astelehena eguraldiaren mundu eguna. Nik hor uzten dut. <laughs> Xabi Arrieta, igual zerbait prestatu behar duzu datorren astelehenerako. <laughs> Orion ez dakit, baina Oreretan grisa diote hemendik, eta lurra bustita, bai, garbi dago. Hori pa presako kea nik gaur etxean geratu izan banintz ere, mesede bat egingo niokela euskal komunikazio eta kazetaritza ekosistemari, ze haze hirukoa bota dudan, eta zera, taula ikutu ere ez dut egin. Lasai, baina saiatu zara eta Hori da garrantzitsuena, ez da? Hori da garrantzitsuena. Hortarako zarete zuek. Tira, Goiuri, gau pasa horrek, nolabaiteko etekin eman beharko du. Kapitalismoaren mesedetan, zuk gau pasa egite horri zuku atera behar diogu gaur. <laughs> Ba, zuku ateratzeko nik nahiko nuke abestiren bat horrela lehenengo, eta gero hasiko naiz kontatzen zer gertatu den Oscar sarietan, baina zerbait jartzen badidazu? I'm on the roof, you're in your airplane seat. I was nose bleeding, looking for life out there. Gabon guztioi, Conan O'Brien nauzue Oscar sari banaketetako historiako azkeneko hezur-haragizko aurkezlea. Datorren urtean trajez jantzitako Waymo bat izango da aurkezle. Plazer bat da bueltan egotea. Pasa den urtean ekitaldi hau egin genuenean Los Angeles sutan zegoen. Aurten ez, dena ondo dago. Aurten, segurtasun neurriak handitu ditugu, opera eta ballet komunitateen erasoak aurreikus daitezkeelako. Hori izan da Conan O'Brien aurkezle eta komediagile estatubatuarraren aurkezpenaren hasiera. Lerro gutxitan, adimen artifizialari erreferentzia egin dio, Amerikako Estatu Batuetako krisi egoerari erreferentzia egin dio, eta Timothée Chalamet aktoreari ziztada txiki bat bota dio. Gauzak horrela aurreikus zitekeen gala interesgarria izango zela. Jakin-min handia sortu du aurtengo edizioak, historian izendapen gehien jaso dituen pelikula zegoen lehen lerroan, Sinners. 16 izendapen hain justu. Historian ez du beste pelikulak, ez dago beste pelikularik hainbeste izendapen jaso dituenik. 1930eko hamarkadan Mississippi ibaiaren ertzean girotuta dagoen eta bluesa, vanpiroak eta arrazakeriaren aurkako borroka uztartzen ditu filmak. Harrapazak. Baina hortxe zegoen gustukoen artean One Battle After Another, eta nola ez, Frankenstein, Hamnet, Sentimental Value, O Agente Secreto edo Sirat. Eta nolabait definitu beharko banu ekitaldi hau, gala hau, Oscar sarietako edizio hau, lehen aldien gaua izena jarriko genioke. Lehen aldiz banatu dute casting onenaren saria. Casting zuzendariak aspalditik ari ziren Oscarretan errekonozimendu eske. 90eko hamarkadaren amaieratik gutxi gora behera. 89an egon omen zen antzeko proposamen bat eta aztertzen aritu omen zen, zinearen akademia estatubatuarra, baina baztertu egin zuten. Kontua da 2013an ordea akademiak Casting Directors Branch lantaldea sortu zuela eta hori, mugarri izan zela nolabait sari hau lortzeko edizio hauetan. 2024ko otsailaren 8an AMPASek kategoria berriaren sorrera iragarri zuen, honako hau adieraziz. Castingeko zuzendariek funtsezko papera betetzen dute filmaketetan, eta akademiak evoluzionatzen duen heinean, harro gaude aitortzen eta ospatzen ditugun diziplinei castinga gehitu diogulako. Tira, eta nork izan zuen lehena jasotzeko ohorea? Bada Cassandra Kulukundisek, One Battle After Another filmerako egindako lanarengatik. Eta pelikula horrekin jarraituta, Paul Thomas Andersonek lehen aldiz irabazi du zuzendari onenaren Oscar saria eta gainera filmak, film onena eta beste hainbat galardo irabazi zituen. Gaueko irabazle nagusia izanik. Sunflower, my eyes want you more than a melody. Let me inside, wish I could get to know you. Sunflowers, sometimes keep it sweet in your memory. Kontua da, aipatu dizuet, historikoa izan zela nolabait Sinnersen izendapen kopurua, 16 lortu dituelako, baina ez ditu hainbeste sari etxera eraman, hoi da, izendapenak mordo bat, baina ez da gaueko garaia izan, hori bai. Lehen aldi bat ere utzi digu, ze lehen izendapena eta lehen saria jaso du Michael B. Jordanek. Aktoreak gizonezko aktore onenaren Oscar saria eraman du Ryan Cooglerren Sinners filmen egindako antzezpen indartsuagatik. Kontatu zigun Imanolek, oker ez banago, bikien papera egiten duela hau da, bi Nik kontatu nuen. barkatu, Eneko, bi pertsonaia egiten dituela eta noski, horrek lan bikoitza eskatzen du eta beraz merezitako saria jaso du Hollywoodeko protagonistarik maitatuenak. Mugarri izango da, edo hori aurreikus daiteke, bere ibilbidean eta egia esan igo zenean oholtzara eskerrak emateko. Hasteko egon zen nolabaiteko, jakin-min handia sortzen zuen, kategoria honek, ze kategoria honetan zegoen izendatuta baita ere Timothée Chalamet Marty Supreme pelikulan egindako lanaren, gatik berak, irabazi zituen hainbat, sari urrezko globoa tarteko oker ez banago, baina azken egunetan polemika egon da eta bazegoen zalantza, ez? Ze Timothée Chalamet antza denez elkarrizketa batean Matthew McConaughey aktorearekin izandako elkarrizketa batean aipatu zuen opera eta baleta, pixkat, hiltzen ari diren arteak, direla eta egin zen horrela nolabaiteko, ez dakit, gutxietsi egin zituen arte, mota horiek eta jendea haserre zegoen. Hori bai, hemen ere aipatu genuen, berez Oscarretarako, bozkatze fasea bukatua zegoen, berak, iruzkin horiek egin zituenerako eta berez, ez zuen eraginik izan behar, berak esan zuenak, bere saria lortzean edo ez lortze horretan, baina jakimina zegoen eta azkenean Michael B. Jordanek eskuratu zuen saria eta igo zen oholtzara eta, lehenengo gauza esan zuen, ama, ze? <laughs> Ze bere ama zegoen hantxe eserita bere ondoan, eta aipatu zuen ba, Michael B. Jordanek, ama, ze! Eske badakizue ama oso garrantzitsua dela niretzat, eta jendea ba, poz-pozik jarri zen, polita izan zelako, eta gero hasi zen esaten, ba, bueno, ba, bera hor zegoela, aurretik egon diren aktoreengatik, eta aipatu zituen, Forest Whitaker, Denzel Washington, Halle Berry, Will Smith, aktore beltzak, beste aktore beltz batzuk, ba, Oscar sariak lortu dituztenak, eta ba, nolabait, ba, komunitate afroamerikarrari erreferentzia egin nahi izan zion, eta bueno, ba, momentu hunkigarria izan zen. Hori aktore onenaren, gizonezko aktore onenaren sariari dagokionez, gero sorpresa gutxi emakumezko aktore onenaren sarietan, ze Jessie Buckleyk irabazi zuen, aurreikusita zegoen berak irabaziko zuela, orain arteko beste sari guztiak berak irabazi ditu, eta nola irabazi egin duen, ba, bera bihurtu da Irlandako lehenengo emakumezko aktorea sari hori lortu duena. Cillian Murphyk Oppenheimerrengatik irabazi zuen eta bera izan zen Irlandako lehenengo gizonezko aktorea Oscar sari bat lortzen. Ze tartean dago Daniel Day-Lewis daukala dual citizenship, ez? Osea, da, bada, berez ez da Irlandan jaioa, baina gero lortu zuen Irlandako nazionalitatea, baina bueno, tira, Irlandan jaioak, ba, Cillian Murphyk irabazi zuen Oppenheimerrengatik duela 2 urte izan daiteke hori Oppenheimer, Bai, uste dut baietz, holako zerbait? Bai. Eta orain ba Jessie Buckley izan da. Beraz, ba, lehen aldien, zalantzarik gabe lehen aldien Oscarra izan da, baina bereziki nik hemen aipatu nahi nuena Autumn Durald Arkapaw izan da, ze berak historia egin du, da lehenengo emakumea zinematografi, hau da, argazki Zuzendaritza, ez? baina <coughs> ez zuzendari onena. Bai, argazki zuzendaritza. Argazki zuzendaritza onenaren saria irabazi du, lehen emakumea da sari hau irabazi duena, eta bueno, ba izugarria izan zen une hori, bera igo zenean oholtzara esan zuen, ba, bera hor dagoela, ba, aurretik hor egon diren beste emakume guztiengatik, eta orduan eskatu zion publikoan zegoen emakume orori altxatzeko. Eta orduan, ba, hantxe Dolby Theater zeuden emakume guztiak altxa egin ziren, eta bueno, ba, ederra izan zen ikustea, ez? Hau jada egin zuen Frances McDormandek irabazi zuenean Three Billboards Outside, ez naiz gogoratuko orain pelikularen izenaz. Tres anuncios a las afueras, da gaztelerazkoa. Bai, baina originala da Three, Three Billboards Outside, <laughs> nahiko luzea da, nahiko luzea. Outside Ebbing, Missouri. Hoi da, <laughs> Three Billboards Outside Ebbing, Missouri pelikularengatik irabazi zuenean eskatu zien emakume guztiei altxatzeko, kategoria guztietako emakumeei, eta gainera esan zuen Meryl, mesedez, zu altxatzen bazara beste emakume guztiak altxako dira eta Meryl Streep altxa egin zen eta beste guztiak altxa ziren, eta orain ba, antzeko egin du Autumn Durald Arkapawek, eta bueno, ba, oso polita izan zen, eskerrak eman zion baita ere Ryan Cooglerri, eta ba, une polita izan zen, ze Ryan Coogler aipatzen duzula, asko insistitu da atzoz geroztik, zorrak kentzearen edizioa izan dela. Batetik aipatu berri duzun, ba, oraindik emakumezkoek irabazi gabeko sailak badaudelako. Bestetan, bestalde, ba, Cooglerren kasuan ere, bueno, ba, Oscar horren, ez dakit, zai edo esperoan izan zitekelako, eta askok, bueno, ba, Paul Thomas Andersonek dagoeneko merezi ote zuen, eta azkenean lortu duela, ez, zuzendari onenaren, eta bueno, ba, bere pelikulak arrakasta itzela lortu duela, baina bai, hainbat hedabideentan, bai Estatu Batutan, bai hemen Espainiar estatuan irakurri ditudanetan, pixkat zorren Oscarrak edo ez, aipatu dira, eta tira, ba, batzuk itxaronaren itxaronaz lortu dituztela edo ez. Bai, hori ere gertatzen da, aizu sari banaketetan ere kontuan hartzen da askotan, ba, ibilbide bat badagoela, ez beti, baina batzuetan bai, eta horixe gertatu zen Leonardo DiCapriok irabazi zuenean baita ere The Revenant pelikularengatik, ba, askok esaten zuten, bueno, sari hau ez diote eman pelikula honengatik. Sari hau eman diote orain arte ez duelako Leonardo DiCapriok saririk jaso eta azken hamarkadetako pelikula on askotan aritu delako. Bai, eta nominazio pila bat jaso izan ditulako eta inoiz eta saririk ez. Bueno, gertatzen dira horrelakoak. Gertatu ziren gauza bitxiak baita ere, Sean Pennek irabazi du taldeko aktore onenaren saria, baina Sean Penn ez da jun galara. Eta orduan Kieran Culkinek jaso du bere izenean saria eta esan du: Bueno, Sean Penn da irabazlea, baina Sean Pennek ezin zuen hemen egon, edo ez du nahi. Eta horixe esan, eta alde egin du. Eta bestalde Amy Madiganek irabazi du emakumezko, taldeko aktore onenaren saria, eta bueno, Amyrena ere izan daiteke aitortza bat, aurreko lanengatik eta Weaponsen egindako lanarengatik baita ere. Egon dira horrelako une asko, beste batzuk, agian, guztiz aurreikusi zitezkeenak, adibidez K-pop Demon Huntersek Eyune <laughs> irabazi duelako animaziozko pelikula onenaren saria, ez? Netflixeko, sekulako booma izan duen pelikula hau, animaziozko pelikula hau bazelako, gustokoena, sekulako arrakasta izan duena, eta gainera, Golden abestiarekin irabazi dute, abesti onenaren saria, eta egia esan, guztiz bidezkoa sari hau, ze abesti hori azkeneko hilabetetan ez dakit zenbat aldiz entzun dudan. Eta kantatu, Goiuri, eta kantatu. Ba, ez, ez naiz oso eduki behar delako erregistro berezia. Bai, baina saiakera horretan edo hori guri azaldu nahiean kantatu duzu dexente bai. Bueno, sentitzen dut, barkamenak eskatuko ditut hemendik. Aizue, Oliver Laxek esan du dagoeneko bazekiela saririk jasoko ez zuela. Memeak daude dagoeneko. Beti daude memeak, baina egia da Oliver Laxek, Oliver Laxeren Siratek ez du irabazi atzerriko pelikula onenaren saria, baina hori ere bagenekien, eh? Soinu hobenaren saria ere ez. Baina bagenekien atzerriko pelikula onenaren berak bereziki zekien. Berak Berak beti daki. Bai. Berak mundu paraleloetan denaren berri dauka. Berak asko daki. Aizu, baina agian ondo pasako zuen antxe ekitaldian, eta hori ez diogu kenduko. Bai kontatu nahi nizuela, gauza asko gertatzen dira Oscar sarietan. Oso ederra izan zen in memoriam zatia egiten da, Goya sarietan ere egiten dute, ez? Urtean zehar, aurreko urtean hil diren, zinemagile edo zineman lan egiten duten teknikari, aktorei, omenaldia egiten zaie, eta ederra izan zen, urtero izaten da une eder bat hori, ez? Hunkitu egiten zara, ze agian batzuk, hil dira gaixotasun luze baten ondorioz, beste batzuk, agian sorpresaz hartu gaituzte heriotza haiek, baina une ederrak izaten dira, eta bereziki gustatu zitzaidan Diane Keatoni egin zioten omenaldia. Rachel McAdams aktorea atera zen Diane Keatoni omenaldia egiteko, ze Rachelek, bueno, aktore gehiago atera ziren, baina bereziki gustatu zitzaidan Rachel McAdamsek egindakoa, ze The Family Stone pelikulan, uste dut The Family Stone dela, bere alabaren papera egiten du Rachel McAdamsek, eta orduan, bere fikziozko amari omenaldia egitea in memoriam saian, oso ederra izan zen. Kontu gehiago ere egon ziren, baina nik esan nahi dizuda da, nun ikus daitezken Oscarretako pelikula hauek, ze ni ari naiz, Oscarrak gora, Oscarrak bera, pelikula gora, pelikulak bera, baina agian gure entzuleek ez dituzte ikusi. Agian batzuk ikusi dituzue eta beste batzuk ez, eta orduan, kontatu nahi dizuet non ikusi. Lagunduko didazu, Iñigo? Bai, noski. Bestela geratuko naiz ahotsik gabe, hemen ari naiz ni bakarrizketa bat egiten Conan O'Brien izango banintz bezala. Ez, pixkat hola ahotsez justito, ez? Justito nago, baina ez Venga, dut pasatzen. nik lagunduko dizut. Bueno, nolabait gaueko garaile nagusia aipatu dugu 14 nominazio eta gero, Paul Thomas Andersonek lortu duela Oscar hori, gainera, bueno, bakarra ez, nolabait pelikulak arrakasta itzela lortu duelako. One Battle After Another honen inguruan hitz egin dugu hementxe bigarren kafean, HBO Maxen ikus dezakezu eta baita Movistar Plusen Hego Euskal Herriari dagokionez, eta Ipar Euskal Herrian Canal Plus, ez dakit hau euskeraz nola esan beharko genukeen, bai, ez da? Canal Plus. Canal Plus. Eta Prime Videon ikus ditzakezue. Sinners, hau HBO Max eta Movistar Plusen eta Canal Plusen ere bai. Frankenstein Netflixen ikus dezakezue, eta Netflixen ere, K-pop Demon Hunters aipatu bezala, animaziozko film onenaren Oscar saria irabazi duena. Hoi da, eta gero badaukagu baita ere animaziozko film labur onenaren saria, eta hau eman diote The Girl Who Cried Pearls, edo La Jeune Fille qui pleura des perles pelikulari, eta hau Hego Euskal Herrian Movistarren ikus dezakegu, eta Ipar Euskal Herrian arte.tv-en edo onf.ca.k, hau da Kanadako webgunean ikus dezakezue. Badakizue webgune batzuk mugatu egiten dutela, ba, zure jatorria ordenagailua ze lurraldetan IP-a nondik dagoen, konektatzen den IP-a non arabera. dagoen, orduan, ba, ni saiatu naiz onf.k horretan sartzen eta nere ordenagailua, ba, Hego Euskal Herrian dagoenez, ez dit utzi, baina irakurri dut Ipar Euskal Herritik ikus daitekeela. Ikus daitekeela. Ze gehiago daukagu? Ui, ama, Goiuri Goiuri, Ez dula daukagu. Daukagu Goiuri itoта. Bai, Goiuriren bronkioek ez dute barkatzen. Ez. Daukagu Weapons, aipatu dut, taldeko emakumezko aktore onenaren saria jaso duela pelikula honengatik, Weaponsengatik, eta Weapons ikus daiteke HBO-n edo Canal Plusen Ipar Euskal Herrian. Daukagu Formula bat baita ere, badakizue, Formula bat autolasterketei buruzko pelikula hau ikus daitekela Movistar Plusen Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian aldiz Apple TV-n duzuela, nahiz eta ikusi dudan egun hauetako batean, martxoan zehar, iritsiko dela Canal Plusera. Bueno, badago beste bat, eta hau nere proposamena izango da, ez dakit ja proposamenekin hasiko garen, edo bueno, aipatu egingo dut behintzat, Mister Nobody Against Putin, edo Mister Nobody kontra Putin, gaztelerazko izen horrekin, Filmin plataforman ikus dezakezue Hego Euskal Herrian, Canal Plusen Ipar Euskal Herrian, baina oso oso dokumental interesgarria da, eta atzo, ba, bueno, Trumpen eta gerren aurka, mezu bakarra ez zen izan, baina mezu zuzenetakoa akaso bai, eta gero gomendatuko dizuet, baina hemen, bueno, ba, irakasle batek kamera bat hartuta, nolabait, Putinen, eta Errusiako gobernuaren, ba, bai, hezkuntza arloan izandako interbentzioen eta gerra giro horretan, bueno, ba, eragin nahi izan duten, bueno, pisu ideologiko horren inguruko, dokumentala, oso oso dokumental, sendo, baina gero aurkeztuko dizuet, ze badauzkagu gehiago film labur onena dokumental sailean, Goiuri. Bai, All the Empty Rooms, honek, dokumentalezko film labur onenaren saria jaso du. Badoa, bueno, pelikula honek kontatzen digu Estatu Batuetako eskoletako tiroketen, ondorioz zer gertatzen den, ez? Nola geratzen diren familiak. Badakizue, ba, tamalez ohikoak direla Estatu Batuetan eskoletako tiroketak eta ikasleak eta haurrak hil egiten direla horrelakoetan, eta horien inguruan, hitz egin nahi izan digute All the Empty Rooms, pelikulan, eta hau Netflixen dago ikusgai. Eta gero gertatu da zerbait oso bitxia, gutxitan gertatzen dena Oscar sarietan dela, egon dela enpatea. Ze, film labur onenaren, sailean The Singers eta The Person Échangeant de la Salive pelikulek enpatea izan dute, eta biek jaso dute Oscar saria. Lehenengoa Netflixen, dago, eta bigarrena Hego Euskal Herrian Movistarren eta Ipar Euskal Herrian Canal Plusen. Oso interesgarria, bigarrena, hau nik oraindik ez dut ikusi, baina premisa da, bueno, gizarte distopiko batean kokatuta dago, zeinetan muxu ematea debekatuta dagoen. Ara. Eta, ba, film, labur onenaren saria irabazi du, esan bezala The Singersekin batera, eta nik ez dut ikusi, baina ikusteko gogoa daukat, ze oso mundu tristea iruditzen zait, muxurik gabeko mundu bat. So much better here. Eta horiexek, Oscarren inguruan, kontatu nahi izan, ditudanak. Egia esan aipatzekoa baita ere Conan O'Brienek egindako lana, ez da bat ere erresa Oscar sariak bezalako ekitaldi bat aurkeztea, eta aurkeztea umorea erabiltzea baina pasagabe, umorea erabiltzea baina baita ere topatzea tarteak aldarrikapenetarako, eta egin zuen, Conan O'Brienek hori ere egin zuen, ze aipatu zuen, Ba, kontinente guztietako, uste dut 36 pelikula edo zeudela guztira, ez? Sail guztiak kontuan hartuta, herrialde desberdin ugaritako pelikulak zeudela lehian atzoko ekitaldi honetan, eta horrek erakusten zuela, ba, artearen indarra eta artea hizkuntza bezala mundu globalizatu batean, eta bueno, egin nahi izan zuen aldarrikapen txiki hori, ba, mundu elkartu baten aldeko aldarrikapena, eta hori ere azpimarratzekoa, eta baita txisteak ere bai, nahiko onak eta gustatu zitzaidan, eh? Eta berak aipatu zuen, hezur haragizko azken aurkezlea izango dela Oscar sarietan, gero ia batek ordezkatuko duela, baina espero dugu, ezetz ez dakit berak jarraituko duen datorren urtean, baina Nik daukat informazio txiki bat horrekiko. Gaur goizean ikusi dut, bideo bat, ematen duenez jarri zutena, sari banaketan ondoren, simulatzen zuten, una batalla tras otrako, sekuentzia bat, bukaerako sekuentzia bat, ez duguna ezer ere esango, eta baliteke hurrengo urten, Conan O'Brien ordezkatuko duguna izango dala mister Beast. Bai, zera. Hori da nik ikusi detena. Ematen Mister Beast. Mister Beast. Ez, Osea, ez dauka, nahikoa, sinesgarri. Ez dauka ahotsik. Tasun. Zilegitasunik, Mister Beastek gaina ez dauka ahotsik. Eta Ez dauka ahotsik. Ez, Nola ez dauka ahotsik? Zuk Mister Beast ikustezunen ez dauka ahotsik. Eszenatan. Osea, ez du hitz egiten. Bai. Mister Ui. Beastek bai. Bai. Serian ez dakit Bueno, hitz egiten, utzi Bueno. spoilerrak eta kontu, Mister Beast, youtuberra. Bai. Ah, ez, bale, nahastu egin dut. Ves. Hori ba, bai ba. Bueno, kontua ez dakigula nork aurkeztuko duen, baina, oraintxe bertan egingo nuke nik apostu, ez dela izango Mister Beast. Entzuleok, datorren urterako alarmatxo bat jarriko dugu. Lehenengo apostua. Hori da, lehenengo apostua. Imanolek hor paretean zuen Oscarren apostutik zenbat asmatu ditu? Bi. Hiru. Bi. Bi. Hiru. Bi. Bi eta erdi. Bi eta erdi. Tira, ba, entzuleok, 13 minutu falta dira, hemen Oscar sarien inguruan hasi gara eman da eman, eta tira, ba, proposamenak egiteko ordua ere iritsi zaigu, Hamnet izan da, bueno, ba, sari bat eskuratu, baina nolabait, bueno, hau, esperotakoa zela uste zenuten, edo izan da pixka bat, sorpresa? Nik egia esan ez dakit asko Oscarren inguruan, baina, bueno, ikusita, egindako lana bai espero nuela, justu. Bera bai. Ados, ados, Hamneten, proposamena berez, nor defendatu behar Nik. Egia da lehenago aipatu degula irratsaio hontan, baino gaurko hontan nahi nizuen, alde batetik esan, aurreko astean ikusi nuela azkenik, pelikula hau, orain arte ez detena ikusi, eta, ba, nahi nun goraipatu, pelikula honen lana, eta azkenen ez du, pelikula hoberenaren saria eraman, baino nere ustez, bai zeuzken aukera asko irabazteko. Pelikula hau, oraintxe esango dizuet, da, bueno, joan zait, Zoe, eske inoiz ez akordatzen, Chloe Zhaoren, pelikula bat, zuzendari bezala, ekoizle, ejekutibo bezala egon da Steven Spielberg, eta pelikula ikusita gero, nahiko nabarmena da, zeatik, Amblin dala bere ekoiztetxea eta, bea pertsona bezala, ekoitzi duten pelikula hau. Azken baten familia oso, familiari garrantzia handia ematen zaio pelikulan, negar asko egiten da pelikula honekin, eta bai, nabaritzen da, familia arteko harreman hauek eta batez ere umeen arten edo umeek nola erreakzionatzen duten, gurasoen, ba, gertaera hauei buruz, ba, garrantzia handia ematen zaiola horri. Eta iruditzen zait dala pelikula oso, interesgarria, bere garaien, Gandalfen aktoreak, Sir Ian McKellen, aktoreak esan zuen, bea Shakespearen, ezagutzaren, bueno, Shakespeare berak oso ondo ezagutzen dula eta bere bizitzai buruz asko, investigatu eta irakurri dula, eta beak esatezun ez litzekela oso probablea, ba, Hamlet, liburua bere idazlean historian oinarrituta egotea, baina egia da ematen diola beste ikuspuntu bat, bai, Shakespeare, pertsonaiari eta baita, Hamlet irakurtzeko moduari. Eta iruditzen zait oso interesgarria nola uztartu dian, ba, bueno, pertsonan arteko harreman hauek, gero ondoren antzezlan batera eramateko edo, adaptatzeko, orduan. Iruditu zait baita Umearen aktoreak zoragarri egiten dula, ez dakit zehazki nola izena du, baino oso gaztea da ume hau, eta harritu ziten pila bat, ze aktore lan oso ona egin du, eta uste dela James Lintern, hau da, hau zan, ez? Bai, hori da, bai. James Lintern. Gainera, oker ez baldin banago, 12 urte edo dazka, osea, ez da 16 edo Claro, dauzkala, osea, ez. Oso gaztea da. Bai, eta gaina adin hortan, ba, ez dakit, daude zuk pertsonalki atera ahal dituzun, ba, gertaera batzuk, aktuatzeko garaien atera ahal dituzunak, baina ume honek aktore lan hontan, pelikula hontan bereziki, atera ditu, espresio batzuk, negar batzuk, begirada batzuk, nik uste dut bere 12 urte horietan bere bizin inoiz ez ditunak atera, eta iruditzen zaiten, buah, ikusleanganako emozio horiek transmititzeko modu gisa, oso lan ona. Eta baita, gainontzeko aktore guztik baita oso ondo daude. Baino batez ere nik esango nuke ume honen lana dala oso ona. What do you wish to do, Hamlet? I shall be one of father's plays. Eta aipatu ditugun non ikus daitezken ikusgai daudenak Hamleten kasuan, oraindik zinetan. Bai, aukera dago Filmin Premiumen ikusteko, baina alokairua oso garestia da. Bai, nik uste dut baita lehentasuna eman nahi zaiolako alde batetik zinetara joateko jendeari, eta bestalde baita, ba, guantxen, nahiko puri-purian daon pelikula bat izan da, ba, hori, jendeak bai nahi du pelikula hau ikusi, badago gogo bat pelikula ikusteko, orduan, ba, aprobetxatzen dira modu bat esateko. Bai, 13 euro kostatzen da alokairua Filminen, ez dakit, pixkat, lekuz kanpo ikusten dut. Bueno, egia da, momentu hontan zinetan daukazun pelikula bat ikusteko eta Oscarretara nominatuta dagoen pelikula bat ikusteko, gogoa baldin badaukazu, ba, bueno, ba, nik onartzen dut, ba, plus hori ordaindu behar izatea. Hemendik pare bat urtetaz ez dut uste, edo behintzat Bai, garbi dago. pentsatzen dut Baina 5 13 euro, urtetan, ez dakit, zinean Ja. Bueno, bai, bi sarreren prezioa edo sarrera terdiren prezioa, ez da? Ba, ondo iruditzen zait. Jo, Hori da. altxa ipurdia eta segi zinema-aretora. Bai, baina egote hutsa ere arraro egiten zaidala, ba. Osea, ez dakit, Bueno, a ber, beraiek zinetan dago, ba, ez, plataformetan ez dago, eta punto, ez? Bai, baina nik uste betikoa dela, azken baten jendea badao, gauzak oso garesti erosteko, gaitasuna daukana eta nahi duna, orduan gaitasun hori daukaten bitartean, ba, eskainiko da eta gainontzeko, ba, nahiago izango dugu zinera joan eta listo. Baina bai, jendeak, kuadroak milioika eurogatik erosten dituen bezalaxe, Bai. ba, eta ahal duten bezalaxe, ba, jendea baita 12 euroko, pelikula bat etxean ikusi dezake. Ba, hauxe Imanolen proposamena, Eneko Iturbe Otamendi, zurea zein da? Ba, bira, nik gaur ekarri etena ez da beldurrezko pelikula bat, lasai. Eskerrak. Ez dira txakurrak hiltzen. Eskerrak. Lasai, eta Oscarretan ez du sari bat bera ere irabazi. Eskerrak. Eskerrak. Ba, ez gaur ekarri det Marty Supreme. Nahiko polemikoa izan dena, ba, bueno, batez ere, aktore printzipalarengatik, ba, bueno, hoi geroxeago aipatuko dut. Bueno, filma hau zuzentzen du Josh Safdie. Bueno, honek ja baditu lan batzuk, ba, bueno, baditu film batzuk ja grabatu egin dituenak eta nahiko errekonozimendu lortu dutenak, adibidez Good Time, protagonista, bueno, Robert Pattinson dela, gero baita Adam Sandlerrekin atera zuen, orain ez zait ateratzen izena, Uncut, Uncut Gems. Gems. Gems, hoi da. Eta bueno, oraingoan, ba, Marty Supreme atera du. Ze kontatzen da film honetan? Ba, bueno, Marty Mauser izeneko, ba, ping-pong, jokalari baten inguruan hitz egiten da. Eta honi ze pasatzen zaio, ba, bueno, ping-pong jokalaria da, eta ping-pongak, ba, bueno, ez du hainbesteko Barkatu, Mahai tenisa, Mahai tenis mesedez. esango dizut, ze mahai tenis jokalariak gero batzutan batzuk ofenditu egiten dira. Bai, bueno, barkatu. Bai, Bueno, ni Bai, ondo ari zara. Bai. Nik ezagutzen ditut Bai. jokalari olimpikoak ping-pongarekin ados daudenak eta ez dutenak, Bai. baina badaude beste batzuk, pixka bat aztoratu egiten direnak. Ba, Horregatik bueno. badaezpada. Barkatu, baten bat, ba, bueno, ez baldin bazaio gustatu, ba, bueno. Ez zegoen ofenditzeko intentziorik. Hori da. Ba, bueno, mahai tenis, jokalari baten, ba, bueno, bizitza da, eta pertsona honi ze pasatzen zaio, ba, bueno, berak, txapelketatan parte hartu nahi du, baino nola mahai tenisak ez duen hainbesteko oihartzunik, ba, dirua lortzeko zailtasunak ditu,. Batzuetan ba, agian Japonera joan behar du jokatzera eta ba, Japonera joateko, claro, dirua lortu behar du eta berak esaten du, bea mahai tenis jokalari profesionala dela. Eta berak filmean zehar, Martin Muserrek askotan esaten du, ez, nik orain ez daukat dirurik, baina datorren txapelketa etortzen denean ordainduko dizut. Eta beti da denbo guztian, hola, bai, ordainduko dizut txapelketa iristen denean eta irabazten dudanean. Eta da baita pixka bat, pertsonaia nahiko kuriosoa, ezta? Ze saiatzen da jendea estafatzen baita, ze, bueno, joaten da adibidez, toki batzuetara eta esaten dio, bueno, goazen mahai tenis partida bat jokatzera eta nik irabazten badut, ez dakit zenbat dolar jasoko ditut, eta, bueno, egiten ditu holako apustuak baita, ezta? Ba, dirua lortzeko, gero baita mafioso batzuekin sartzen da, ba, bueno, hor, ba, truke batzuk egiten, eta, bueno, saltsa askotan sartzen da, eta, ba, filmean zehar, ba, hori da argumentua, ba, Marty Mauser pertsonaia, ba, hasten dela, ba, toki askotara joten, jendea engainatzen, dirua lortzeko azken finean, ba, Japonera joateko, ba, han nolabait txapelketan parte hartzeko eta mendeku bat, bueno, mendeku bat, mendekatzeko pertsona batekin, ze, Oh, baba. Bueno, berarekin mahai tenis partida bat izan zuen eta, ba, bueno, ba, ulertuko duzu duten bezala, ba, galdu egin zuen. Ez dakit irudiak ikusten ari zaten, baina zenbat uste duzue kostatu dala pelikula hau? Ah, bueno, hori ere nik badakat. Eta egin nintzen fijatzen, protagonizatzeaz gain ekoitzi ere Timothée Chalametek egin duela, baina hau 24ena da. Eta Kevin O'Leary dago hor sartuta, dela dirudun, oso dirudun bat. Bai, eta reparto garestia, ez, Gwyneth Paltrowekin, Odessa A'zionekin, ez dakit hor bada. A ber, esaiguzu datua. 60 milioi. Ez da hainbeste. 70. 60, 70. Bueno, beti dabiltza hor, aurrekontuak, guk dakigun arte beti dabiltza dantzan, pelikulen aurrekontuak, ez dakit inoiz amaitzen diren, gero beti daude formato aktualizatuak eta kontuak ez, baina bai, buelta horretan. Eta begiratu dut eta uste dut ia 180 milioi dolar irabazi ditu dela film honekin, beraz, ba, bueno. Bai, bueno, ez zait astakeria bat iruditzen, baina tira, nahikoa diru bada pelikula bat egiteko, eh? Bai, bai. Pelikula bat egiteko parametro hauetan, bai. Nik ez dut ikusi oraindik, baina orokorren egia da nahiko pertsonaia gutxi agertzen diala ematen dula, ez? Bai, bueno, ez, dexente daude, ez, gero baita, claro, aipatu dut, dirua lortze horretan, ba, alderdi bat baino gehiago, bueno, irekitzen dira, adibidez, saiatzen da Hollywoodeko aktore batekin ligatzen ere, ba, bueno, berari dirua ateratzeko, hor lehen aipatu dut mafiosoen trama horretan badaude hiruzpalau pertsonaia, badu gero baita beste amante bat, bueno, eske da oso kakanaste handitan sartuta dago, ba, Marty Mauser jauna eta ba, bueno, denak ezin ditu kudeatu batzutan. Tira, ba, Marty Supreme, Enekoren proposamena, esan dugu non dagoen ikusgai, baina joan zein dagoen. Zinemetan. Ah, zinema aretoetan. Baina pentsatzen dut laster plataformetara ere iritsiko dela. Bueno, baina joan zinemetara entzuleok, ahal baduzue joan zinemetara. 60 milioi euroko aurrekontua aipatu dugu, ez da lastakeri bat, baina ondo dagoela. Tira, bueno, dena kontestuan jarri behar da, ikusi dituzen azken euskal ekoizpenak 4 eta 10 milioien bueltan ibiliko dira, eta ikusi zenituzten, ez, baten bat gehiago? Gutxiago, 10 ez dut uste zein iritsi da 10a, edo 8a. Euskal ekoizpena esaten dudanean, euskarazko ez diren ekoizpenak ere barruan sartzen direlako, horquilla pixka zabaldu dut. Vale, vale. Bai, Maspalomas ez ariko bagina, 4 milioien bueltan uste ibili dala, 4,5 uste dut izan dela Carmeleren kasua, bai, euskarazko ekoizpenen giroan ari bagara, esango nuke, eta zera, Pablo Urquijoren azken lanak ere, buelta horretan, ez da? Igual 6ra iritsi da. Nik egia esan ez dakit, bai, baina denak ez ditutola, zehaztuta, baina bai. 3,5. 3,5. Lauak. Estimatzen dela. Estimazioak, ez bai. Baina tira, bai, 10erainoko horquilla zabaldu dut, ze, euskal ekoizpenak aipatzen baditugu, ba, gaztelerazko euskal ekoizpenak ere badaude, eta hor, zalantzak eta sortzen zaizkit Los Domingosen aurrekontua esaterako badakigu, uste dut hor zertxobait gehiagoz ari garela, ezta? Un fantasma en la batallak 8 jartzen du hemen. Bai, eta Los Domingos badirudi 5 milioien 4,7. Hori da. Ba hortxe gabiltza. Entzuleok eguerdiko 12ak ditugu, agur esan behar dizuegu eta proposamen asko gordeta utziko ditugu, baina datorren astelehenean, jarraituko dugu puri-purian tartearekin eta bide batez gogorarazi nahi dizuegu bihar ez dela bigarren kaferik izango, grebarekin bat egingo du saio honek, etxe honek, Naiz Irratiak, Garak, Naizek, eta horrexegatik, bihar ez da egunkari alerik izango, eta bide batez, irratian ere entzun ahal izango duzuena, grebaren jarraipena eta informazio zerbitzu zehatzak izango dira, nolabait zerbitzu minimoei helduta, baina ez dugu kaferik hartuko zuekin, asteazkenean hementxe izango gara zuekin bueltan. Zaindu asko eta, esandakoa, orain informazioaren txanda hemen Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.